Igual goiurik txilaba beharko mai. Ba, kontuz. Orekatu zerbait. Entzuleo, kostegun gizena da, Goiuri ez Eizarandia lankideak gaur jai zuen baina ona etorri da den astoratzera justu programa hasi behar genuenean, gure arropa zintzilikari bat bota, hemen iritsi da Aizoraz beletakoak, hau zoramenaren lekua da, kaixo Goiuri? Bai, kaixo, hau horpegia, nahi, ondo ez da? Ostegun gizenean jai hartuta, lotxagabea. Bai. Hala. Bai, bihar komediak izango ditu hemen. Ba, egon hon, Euskal Herria ez dizuegu ukatuko urduri gaudela. Euskal Herriko hainbat txokotan jada ospatu dituzte inauteriak, baina beste hainbatetan gaur hasiko dira. Eta tartean hemen Tolosan. Ofizialki eguerdian hasiko da festa, baina bada gauerdian txupinazoa bota eta txarangaren atzeti saltoka ibili denik ere. Aurretik 6 egun eta jada gauerditik festan, batzuenak ez du erremedio. Nik atzo arratsalde gauean ikusi nuen jendetza ez dut topatu Tolosan azken urteetan txupinazo alternatibo atarian. Tira, afaltzeko lekua topatzeare komeri izan zen atzo, Tolosan. Hortxe zuziria eta... baita traka ere, txaranga martxan jartzeko arnasa eta badoa. Tira, 6 egun festarako edo beste edo zertarako. Adibidez, erretiro espiritual bat egiteko. Gaur Nirvana eguna da. Gaurko egunez iritsi omen zen Buda azken Nirvanara. Giza gorputza zaratagoko zoriontasuna lortu. Sanskritotik datorren hitza da Nirvana eta itzaltzea esan nahi omen du. Hinduismoan, jainismoan eta budismoan garrantzi handia duen kontzeptua da arimaren zoriontasun gorena irudikatzen duelako. Prestaketa, konstantzia eta dedikazio handia eskatzen du Nirvanara iristeak. Barne oreka topatzea da helburua. Eta gaur egungo bizimodurekin ez dakit, oso bateragarria ote da. Inauterietan protagonismo berezia izaten du musikak eta gure bizitzetan hainbatetan entzun ditugun soinu banda ezagun ugariren egileak 92 urte betetzen ditu gaur. Zorionak John Williams jauna. 5 hamarkadetan zehar pelikula askotako musika bandak egin ditu eta hoietako asko oso arrakastatsuak izan dira. Star Wars, Harry Potter, Superman, E.T., Jurassic Park, Indiana Jones... 5 Oscar sari irabazi ditu Williamsek. Pelikuletako soinu bandak egiteaz gain, orkestra zuzendari bezala ere ibili da. Besteak beste Boston Pops orkestrako zuzendaria izan zen. Ba, holako kantu ederrak utzi zizkigun. Zizkigu. John Williamsek egindako 100 gora soinu banden artean dago 1977ko Fitzwilly pelikularako egindakoa. Filme hartan aktore lanetan aritu zen Edith Evans gaurko egunez hiltzen 1976an 88 urterekin.
Antzerkian aritu zen nagusiki, baina bere ibilbidearen hasieran zineman egindako lehengatik BAFTA sari bat jaso zuen, Urrezko Globo bat eta Oscar sarietarako 3 izendapen lortu zituen. 60 urtez luzatu zen bere ibilbide profesionalean 150 pertsonaia inguru interpretatu zituen. Besteak beste Shakespeare, William Congreve eta Wilde bezalako autoren obretan, eta baita idazle garaiki den lanetan ere. Hala nola, Shaw, Enid Bagnall, Christopher Fry eta Coward. Musikaren aitzakian bidaiatzen jarraituko dugu eta Argentina aldera joango gara. Biste, gaurko egunez hil zen 2012 Luis Alberto Spinetta musikari, abeslari, gitarrista eta poeta, rock argentinarraren aitzandari modura hartua izan zen. Almendra, Pescado Rabioso, Invisible, Spinetta Jade eta Spinetta y los Socios del Desierto taldeetako liderra izan zen, eta 20 disko grabatu zituen banda horiekin. Dena den, bakarkako ibilbide bat ere garatu zuen eta horrek eman zion oihartzunik handiena. Guztira 22 disko argitaratu zituen bakarka, Charly Garciarekin batera, rock argentinarreko izarrik nagusienetako bat izan zen Spinetta 62 urterekin biriketako minbizia jota hiltzen arte. Kontinente Amerikarrean gora egin eta estatu batuetako Massachusettseko Salem hirian kokatuko gara orain. 1682an gaurko egunez ekin zitzaion Salemko sorgin eiza bezala ezagutu zen gertaeraren inguruko epaiketari. 2 emakume sorginkeriak egiten zituztelakoan salatuak izan ziren. Hori ikusita, emakume horiek beste bati bota zioten errua hark sorgindu zituelakoan. Epaiketan, azken emakume horri bota zioten sorginkerien errua eta kartzelan sartu zuten. Baina akusazioek ez zuten oinarri handirik, eta kartzelan sartu zuten emakume hura aske utzi zuten urtebete eskasen buruan. Egunak historian zehar ez du alaitasunerako bide gehiegirik eman, baina inauterik ironetan honi buelta eman barko diogu, ezta? Bai, venga bai, bota, inauterietako zure abesti gustoko baten izan. Gaurko egunean zalantzarik gabe, Sasiko Ipetxu! Lagundu mesedez kamara jartzen ze webkamak ez dit hartzen. Kable hau horrea irati. Horrekin. Eta auton jartze bai ez du seitun hartuko. Gaurko saioko ardatz nagusia inauteriak izango dira bai, eta saioa ez dugu 12etan puntual amaituko. Txupinazua zuzenean kontatzeko lizentzia eskatu diegu lankidei eta baiet esan digutenez, Tolosako plaza zaharrean gertatzen den guztiaren berri ere emango dizuegu. Baina lehenagotik ere kalean ibiliko gara. Kabialai elkartekoek izaten dute txupinazoa botatzeko ardura eta hango ekitaldi antolatzekoa eta beraiekin egongo gara prestaketa lanak bertatik bertara bizitzeko. Eta inauterien inguruko bizipen eta anekdoten bilduma ere egingo dugu. Aizorratz Beleta elkartekoak ere etorri zaizkigu, beraiek dira aurtengo kabiala ikutunak eta beraiekin berala hitz egingo dugu. Baina tira Inigo, urduri ikusten zaitu dirrikaz eta venga, esazu. Entzuleok, otsaiak 8 ditu gaur eta ostegun gizen ospatzera goaz hemen Tolosatik zuzenean. Ongi etorri naiz irratian zarete bigarren kafean. Zuekin jaun Andreok Mai Gorostiega pozu edo inauterien semea. Kaixo, gogoko naiz, eta gaur ostegun gizen eta ostegun santuaren ezberdintasuna azalduko ezkezuet. Eskerrak zentzu pixkat ematen dion bizitzari Julen Goikoetxe Orbegozok, egunon Julen? Eta zuei ere. Zer da, Tolosarra
izan gabe erdi tolosar batzutan izatea eta inauteria bizitzea, Tolosar horrena ez dakit. Igor... Tolosatik gertukoa bai. Igor da asko pasatzen jo gerri honetan, Bai, no. Bestean ere bai, nire bai. Ba, gure txintxarria orkestuta, nire buru orkestea dagokit, gaur bigarren kafeak 7:20 du, otsaiak 8, goizak 10:04 minutu, ostegun izena da, izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide, eta hurrengo 2 ordu luzeetan, zuekin izango gara hemen inauterien nondik norakoa kontatu eta gaur abiatzen den, eta guretzat, inauteria maite duen, edo norentzat, hain berezia den, ostegun gizen egunan nolakoa den, kontatu nahien. Ongitu horri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Barretu iratik? Ondo, perfecto. Ez ondo ikustea. Bertzi. Ba, bai, gaur ostegun gitzen edo, sasiko ipatxu kantu askotan entzungo duzu. Eta gorko saioak berezitasun bat ere badu, guk egunero sarreraren ostean maite dutekin egiten diogu halako harrera saioari, baina gaur maite dutak beranduxiago utziko ditugu, ze gurekin ditugun lehen bi gonbidatuak presaka da biltza, gaur egun potoloa da, eurentzat bereziki eta segituan aurkeztu barrizkizuegu. Transmisioari garrantzia berezia ematen zaion garai hauetan, aurre inauteri zaletasuna sustatzen urte askotan ari den elkarte baten inguruan hitz egin behar dugu segidan. Inauteriak urte askoan iraungo badu ezinbestekoa da, belaunaldi berriak txikitatik inauterietan murgiltzea eta Aizorratz Beleta elkarteak hori egin du azken hamarkadetan. Haur jaialdia eta haur danborra da antolatzen dituzte eta Kabialai elkarteak 2008ko Kabialai Kutxun izendatu ditu. Aizorratz Beleta elkartekoek izango dute, eguerdian txupinazoa botatzeko orea, eta horren atarian Inigo zuk esan bezala bamentxe ditugu. Julen Gorostiaga eta Imanol Arabaolaza, Aizorratz Beleta elkarteko kideak. Egunon bidoi! Egunon! Ara, zer dugu ba, zeitu zegula entzuten. Afoniko da ja. Hasi horretik afoniko. Bate ederra daukagu. Bai, izango nuke. Bale, Julen, bale. Horen bai, egunon bikote? Egunon. Ui, hau txaia pixka atola, urratu eta hasi horretik, Imanol. Bai, igual, atzoko txupinazo saltxan zebilenetako bat banitzan, eta igual horren ondorioak hasi dira, baina bueno. Julen, zer dan ansiedadea, Inauteriak ostegun gizenen hasi eta besturatik ja eroktu beharren gabiltza txarangatzetik. Bai, nire kasu ni atzotxen gaten nintzen, gaur ja goizen elkarteen bazalako zegina, eta... Hurrengo 7 egunetan ez da sartuko eta... Ez, baina egia da, nik uste inauteriak azaltzerakoan gure entzulei eta norberak bere inauteriak izango ditu, batzuk inauteri zale izango dira, besteak ez, batzuk Tolosako inauteriak ezagutuko dituzte, baina nik behintzat bai uste dut Tolosako inauterien ezaugarri nagusietako bat dela, une asko daudela eta denetan ezin dela egon. Inauteri asko ematen dituela, eta horregatik aukeratu egin behar direla tarteka indarrak gorde, indarrak xautu, hortxe biltzen garela, ez? Apeti mugan. Azkenean, deneta iritsi nahi, eta, saiatuko gara behintzat gogokoen ditugu momentu horietan antxe bertan egoten, eta toixe, aprotxatuko edo, seguro. Azken finen saiatzen gara leku guztietan aten, bai txarangan atzen izatoka, bai elkarten, bai lagunakin, familin, eta hortxe, itxea zapaldu garen, hasi-kasi. Seguro. Jota, ostras, sorpresa handia ez, rekonozimentu politia, ez dakit zela zuentzako txupinazori botatzia, udaletxeko balkoitik, plaza gainezka, magiko unea. Bai, azkenen ostegun gizena denokain gogokin zai gauden egun hortan, eta elkartea gogoan hartzea eta bai rekonozimendu egitea, eta baina azkenen opari bada, opari bikain bat, Tolosarrentzako, eta inauteriek gustoko ditugunontzako bertan egotea, eta zure protagonismo puntu emate dizuela eta rekonozimendu.
Baina Julen, horrelako zerbaitek ematen du ere lan ekstrakoa, ezta? Inauteriak badute berez lan karga, elkarte batean gauza asko egiteko, sariak gustora jasotzen dira, baina jasotzeko ere lan egin behar da. Bai, hortxe bilera, azken hilabete asteuetan bilera, bai, txarangan asuntokin, bai, kutxunan asuntokin, eta aitzaki politik zamadenak bildu, eta elkarren egiteko, eta horrela gauzak gustatzen. Baina nik baukat, informazio privilegiatu daukat. Aizorratze elkartea, ez dakit metafora egiten airearekin eta kriston atmosfera lortu dinauterin ez, umekin eta haize berrik dago direktiban eta elkarkide berrik eta energi berria, haize berrik. Eta uste dut, aurtengo inauterietan oxigenoa ez da faltako ez. Lortu duzu, bonbona hori o? Lortu benitu behar. Ze, bonbona, beraz, ez pasatzen ari hemen. Hemen historia guztia jakin nahi dugu. Bai. Aipatu duzu atzen dagoen lana eta... Urteroko burruka izaten da, azkenean materia guztia bildu behar daukazu, eta elkartean bakoitzak hartzen ditu ardurak, eta azkenean hitzak ere ezberdinak soltatzen dira, eta batek lasai bizitze du, berak dominatuta daukarako, baina da benekoak nahi duia bila beten nago, ekarri, ez? Eta orduan, azkenen bi izakerarik nahaztutze dira, dena kontrolatuta eukin nahi duna, eta kontrolpean daukanak izaten duna. Lasai, barakite menetiko dela, eta euki dugu. Baina, izakera ezberdin horietan, azkeneko gora beratxoak, eta eskerrak umorekin hartzen ditugun, eta ondo juntian modu da zagoen. Akaso orain, kontrolpean duen hori ala ere, duela urte batzu pasako zen, ansiedade fase horretatik, ez da, benga, berandu gabiltza, eta izango da nola baitere bilakaera natural bat hori. Bai, azkenean nik uste pasatakoetatik ikasitakoa dela, eta orduan, azkenean behar dominatuta daukat, ez dago arazoiko, broma txikiak hor beti horretia, azkenean, aber nola lortuko dugun, egon ezkero ez edukitze hori ez bali madatokatzen, eta nola baite modatu gara nola, nola modatuko gonoke, zu garriko zaitugu puztuta, bromak, giro politia. Aizu ez dugu esan eta esan beharko dugu, egongo da norbait bereziki urduri ardura hori hartu beharko duelako. Alegia gaur balkoiera ateratzearen ardura hori ere, ez da edo nolakoa, ez da? Ez, azkenen gu festa komisio bat daukau, inauteritan biltzeranak eta azkenen gonbidatuta gaude elkarte bezala udaletxea jun, kabeleiekin daguna pasa, baina txupinazoa, bi pertsonak botako dute, eta azkenen elkarte guztietan bezala generazio aldaketak egiten die. Orduan aurreko generazioko batek botako du, eta azken generazioko beste batek bai. Eta nahi izan da horrekin, elkarteko jende guztikin kontatu, ondianak, gukin ez daudenak, eta zoroitu, umeke bai ongo die, danborra zantzita, azkenen gure festa txiki hori, ekarpen txiki hori nahi zen horreita. Izenak esan daitezke, nor botako duten? No, edo ez du esango. Sorpresa dago. Amabita jakingo dugu, baniantxe izango naiz, eta entzulei kontatuko diete nor diren ardur hori hartuko dutenak, baina ikusten duzuen bezala, bi pertsona izango dira. Pixkate funtzionamenduare azaldu beharko diogu, gero kabialai elkartera joango naiz ni, hemen geratuko dira Mai eta Julen, eta eurek ere kontatuko duten nondik datorren, ez, inauteri zaledo kabialai kutxun sari hori, baina tira, horrek suposatzen du, ostegun gizeneko txupinazoan festa hasiera horretan berebiziko protagonismo hartzen duela sarituak, kasu honetan Aizorratz Beletak, baina hor ere badagoela pregoi moduko bat, lanketatxo bat, kabialaik beti prestatzen du, bere parodia, horten erikusiko du, zer antolatzen duen, eta momentu batean agertzen dela sariduna, lan nahiko erresa egitera eta era berean ardura asko suposatzen duena. Txiskero hartu, zu eman, bota eta gora inauteriak esan horrelako lanen bat izaten da, ez du askoz gehiago egin behar, baina egin ere egin behar da eta horrek ere sortzen duelako, ez? Bai, azken finen, beti gabe ez, edo txaranak imitzi izan du kanpotikan, edo udaletxe azpitik, baina horrein bertan egote horrek nugu zirrara berezi horrek. Nolako da oraintxe zuen kronograma, goizeko 10 eta 23 minutu zuzenean, denbora gehiagire ezingo dizuegu laportu, hori ere badakigu, baina nolakoak dira goizean zehar zuen pausoak, Imanol? Bueno,
nik nire kasun kabeleieko kinobaita korporazioan urteetan ateatzen izibili naiz, eta guko jure izan dugu lagun talde batek ja amaiketakoa, tripa beteta edo naiz, ja base inez, egun guztiako, hemendik irten, eta bakit elkarteko batzuk ja, udaletxe aldea bertan gerturatuko diala, nik kabeleieko juntatuko naiz, eta gero ja izango da, bai egun zetan bertan pasako dan ekitaldi guztiko parte hartzea, eguneko handik irten eta txarrangarekin bueltak ebiltzea, egun kompletoa, gaur kompletoa jongo zaigu. Badaukazue dagoeneko zuen buruan 7 egunetako plangintza oso garbi, Julen, edo badaude hor ez dakit malgutasunak eta segun gaua nola joaten joango da goiza eta segun nola doan goiza gaua. Egia da, musikaria zara, saltxeroa, eta badakit zer den hori, eta horrek uste sortzen dituela ja itordu asko definituta badaudela. Txarangak ez da izorutan atera badu, horregon beharra dago. Beraz, batzuk izaten dira finkoak, beste batzuk mugitzen dira pixka bat? Azkenen aurten bioko be, zuzendaritza talen, aizorra atzueletan, eta tokatuko zaigu bai elkartea jun, musikan eri ameketako eta bazarik eta eman, guaino bai gero txistorra natu behar dugu eta lan aitatatuko zaigu, kabialaiekin egon barko dara bai, gero beste egunetan txarangakin jo bardete bai, astelenan romeritalde baten txosneten izan naiz. Muxutrukekin kontzertua duzu, aipatu benuen lehengoan eta bai. Akaso beste modu baten egingo dizu galdera. Ordu faltako zaizkitu. Zenbat lo ordu egingo dituzu, hemendik aste artera bitartean, kalkulatuta daukazu? Gutxi. Horregatik atzo goiz erretiratu zen, pixkat erreserbak bete behar direlako, ez da? Saiatuko gara, beteta. Horik, aipamen handi bat egin eta izorraitze beleta elkarteak zer ekarri zuten inauterira ni oso txikien nintzenetik, umentzako etze egola ezer, eta beraiei esker sortu zala umen danborra da. Gero pixkanaka isialdi taldek juntziren indartzen eta astelenita ezagutzen dugun moduan aberazten, eta pasazan larun batera. Baina nik esango nuke pionerok edo fokoa jarri zutela umengan, lehenengo elkartea beleta izan zela, eta hori azpimarratzekoa. Bai, azkenean ikuste zan utxune bat, zer gubitzat, lehenagoko jende egin da, elkarteko jende egin zein da, behi transmisio izan da beti, utxune hori bizitu zala momentu baten, umeentzako etzegola ezer, eta zerbait eskini bertzala, eta hortik sortu zala, bai hasieran tamborra sortzea, eta gero hau jaialdiakin beste puntua gehitzea. Gaur eguerdiko 12etan hasiko dira inauteriak Tolosan, nolabait esateko ofizialki, atzo txupinazo alternatibo ere bizi izan genuela, edo batzuk bizi izan zutela kontatu dizuegu, Imanol kontatu beharko duzu, nolakoa izan zen, nolakoa da txupinazo alternatiboa, pentsa, ez dakit oraintxe mauletik eta enkartazionesetik entzuten ari zaigun norbaitentzat, Tolosako inauteria urrun xamar geratzen zaio, atzokoa ez da oso festa sofistikatua, baina akaso festaren muinare badauka, beharrezko osagai horiek ez? Bai, azkenean arnastu itezan antxiedade puntu hori, zai denok, txarangak noiz joko zuen eta noiz lehertuko zen eta denak saltoka noiz hasiko ginen ez? Hortxe ditu, kristalaren bestaldean zuen taldekide eta elkartekide mordoa. Dagoeneko prest, aurrak ere jantzita, danborrak hartuta, dena prest, baina barkatu segi, Manol. Bai, azkenen nokatzezan bai kalen denak, txinguru txiki bezala, denak gerturatzen toki berdinea eta inguru guztietatik eta notatzen zan hoxe, hasiera baten behintzat antxiade puntu hori hasiko da eta gero lehertu zanean hoxe. Lehertze hortan denak saltoka, buiaka, dantzan,
gogoak, lehertuta, gogotxu. Eta asmatu egin behar etxera joaten. Bai. Indar zoramen horreta lehenengo guna eta etxera Hoi da, bai. Pixkat burua guandik kasu inbartzaio momentu egiten. Lehen leheneketan duen betera. Azkenean, goatu inbarra dokazula geroa zazpi egun datoztela, eta egun hauetan pixkat deneako indarrak gordetze hortan, bai, ezin dela lehenengo egunean kartutxo guztiak ustu. Bueno, galdera bat izango da gure gonbidatuei une oro egingo dieguna egun hauetan, eta da, inauterietako ze momenturekin geratzen zareten zuek. Zein den zuentzat inauterietako momentu kutxun hori? Ez da erresa, Ni azkeneko inauteritan, beletako txarangakin ate izan du naiz, eta elkarten sortzen dian momentu magikoiekin gatzen naiz. Adin guztitako jendea, denak irribarre batekin, txarangakin, sobremesako momentuekin, holako momentu politxoitako bat. Sobremesak badu, ez? Inauteriak askotan ez duen pakearen osagai hori, ez? Beti dena korrika, beti dena, baina bazkaloste horiek, afaloste horiek, amaiketakoaren osteko tartetxo horiek, horrek ematen dute alako pake puntu bat, eta siesta egiteko tarterik ez da izaten, baina hortxen mailean goxo, pixkat berotu gorputza, pixkat atxeden hartu, hori ere ematen dio, ez? Hoi da, bai, eta gaina, txarangan bueltan, tripa ondo bete, eta txaranga doinokin alaituta, zesanik ez. Imanol, zein da zure momentua? Nik esango nukena da txarangakin jetxiera. Txarangakin jetxieran saltoka... Azkenean, askotan gaina oso kurioso izatea, zure lagunekin igualzoaz, eta de repente beste norbaitekin bukatzen zu saltoka, eta netzako bida aldameneko magia esatezura. Ez zautzen, baino goazen. Agurtu egingo ditugu, Julen eta Imanol, eskerrik asko gaur bezalako egun berezi eta egin beharrez beteriko batean, gurera hurbiltzeko tartetxo hartzeagatik, uste dut egun guztian zehar, goiz guztian zehar ere elkar ikusiko dugula, ni oraintxe laizzer eskapatuko naiz Kabialaira, handik udaletxera, beraz, inauteritan gehiagotan ere topa gaitezela, baina gaur ere egingo dugu topo, eta gozatu eguna, gozatu saria, eta gozatu hain bereziak diren inauteriak. Eskerrik asko eta zuek ere gozatu. Eta hemen agurtzen ditugun bitartean, entzun ditzakegu, entzun. Julen eta Imanol agurtzen ditugun bitartean, hemen erreleuak ematen hasiko gara. Julen, kontrolera zutorriko zara eta nik hartuko dute gure inalambrikoa eta hurbilduko naiz dagoeneko Kabialai elkarte hortara, baina tira, labur-laburrean maite dut eta zaritu behar baldin badugu, uste dut gaur maite dutak alabeharrez inauteriekin lotutakoak behar dutela. Zein da zuen maite duta, inauterien momentua, nondik botako dugu, mai? Argi eta garbi, izugarri maite dut, ze harremana berezi daukat pertsona batzuekin inauterin gertatutako anekdotei esker. Igual esan hile laguna, igual urtean zer ez gara elkar ikusten, oso gutxitan ikusten gara, baina bizipen melkar bat izan genuen bere garaian, eta beti urtek pasatzen dira, urtek, eta zurekin gertatutako, ez dakize urtetan hemen eta horrelda. Bat esateako hori brikomania karrozatearen nuenean, guen dela 30 urteola, gaueko ordu bitanola beste bat zegoela mozorruta berdina, de Bierhof brikomaniana, eta kabina telefono bat zen apurtuta, eta biok zelo marroi horrekin konpondu genuen kabina. Ez dakit ez da bere izena, baina behin ikusi nuen behasainen, elkar begiratu, eta esan, brikomaniana! Maite dut horrelako sensazioa, gora inauterik. Julen zurea zin da? Begira, nirea gaurko egunarekin lotuta, eta bizitzan zehar gaurko egunarekin ze harreman mota ezberdin izan ditudan ez, umeetan gogoratzen dut, Legiako eskolan egiten genuen, hola baitere, ostegun gizen egunean, bazkalostean, arratsaldeko 2 ordu horietan egiten genuen, alako festatxo moduko bat, gelaz gela, aktuazio txiki bat, edo jazten ginen getenogora berdin jantzitek, ikaskide guztio berdin jantzitek, eta gela bakoitzak bere aktuazioa edo egiten zuen. Eta gero, zen plana izaten zen handikatera, eta gurasoekin, beste lagun batzuekin, eta lengusuekin, eta Tolosara etorri, tarteka zezenetara joaten ginen, zezen plazara joaten ginen, eta gero plana zen handikatera, txarangarekin salto batzuk egin, eta barraketara joatea.
Gero, denborak aurrera eginala, gurasoekin egiten zen plan hori, lagunekin egiten hasten zara. Etorri arratsaldean eskolatik ateratakoan Tolosara, buelta bat eman, eta gero, berriz ere, etxera. Helduagoa zarenean, behin nera bezaroan batxilergo buelta horretan hasten zara, lenda biziko klaseko afariak egiten, ostegun gizenean, eta bizkat, parrandari usain apur bat hartzen, eta gero aurrerago, beranduago, kuadrilakoekin, goizean egiten genuen, alegian 11etako moduko bat, elkartean, eta gero Tolosara etortzen zara egun guztirako, eta orduan hori ez, ze urteak pasala, ze harreman ezberdina izaten zoazen ostegun gizen egunarekin, eta hemendik aurrera geratzen direnak, ikusiko ditugu, nolakoa diren. Nere maite duta, egia esan, ostegun gizenarekin ere lotzea harren, ze izango dugu aukera, ez, bestelako egunekin eta aritzeko. Ostegun gizenean bertan, akaso inauterik guztietan ere gertatzen da, lana eta festaren arteko ezkontza horretan, ez? Pentsa, gaur ostegun gizena da, Tolosar asko jai hartzen dute, egia esan, guretzat oso berezia zen ostegun gizena irratian kontatzea, urte guztian zer aritzen gara bigarren kafean, izkutatu gabe, Tolosarrak garela, oso Tolosarrak batzuk, eta inauteria guretzat oso festa garantzitsua dela, eta ostegun gizenean aritualizatea hau kontatzen, ederra dela, ez? Baina horrek ere sortzen du adibidez nik gaur goizeko 10etan egin ohi dugun 11etakoan ez egotea. Baina era berean inauteria oso barrutik kontatzea, eta horrek ere biziarazten dizu. Gogoan dut, duela urte asko, unibertsitate garaian, nire ibiltzen nintzela Tolosaldeko hitzan, gaur egun ataria den, tokiko, egunkari hoien sarean, eta inauterietan, refuerzo bezala edo lan egingo nuen, eta baietz, eta nire bizitzako inauteri politenetako batzuk gogoratzen ditu horren arira, ez? Leku askotan egon beharra, zuk festa giroan egongo etzinaken lekuetan eta hori kontatzea, eta gaur bertan badakit momenturen baten egokituko zaidala lantxoren bat, gauzaren bat, arduraren bat inauteriekin lotuta, eta hori eta festa uztartze horretan egia esan halako plazerra sentitzen dut. Norbaite pentsalezak, pake-pakean hobe, bai, pake-pakean ere izango ditut, igandea, ez da gita, aztelen da artean ere saioak amaituta, izango dut inauteritaz ondo gozatzeko eta majoak izateko aukera, baina bai, horre, ezkontza hori, nun lana eta plazarra pixkan nahazten diren, ez da git, ala behar ez, gorrotatzeak ez du gehiagirako laguntzen, maite dut, eta egia esan, hori da nire maite duta. Goizeko 10:35 minutu, ostegun gizen eguna, Tolosatik ari gatzaizue kontatzen zuzenean, eta horren aldaketa garaia izango dugu, banoani kabiala iruntz, eta segituan, handik azken ordua ere kontatzen ibiliko natzaizue.
Naiz irratian, bigarren kafea. Eta guk aurrera egin behar dugu, goizeko 10:18 minutu dira esan dizuegu, Iñigo Asensio Elurbide bidali dugula Tolosako kaleetara, eta ez dakit Iñigo Asensio Elurbidek entzuten ote gaituen, edo berarekin lehendabiziko hartu eman hori izateko moduan garen. Iñigo Asensio, entzuten gaituzu? Bai, bikain, oso ondo entzuten zaitugu. Oso ondo, bertarako bidean utziko zaitugu, eta behin han protagonistekin eta giroan sartuta zaudela, eskatu itzalasai, eta egingo dugu zurekin bat, esan bezala, gaurkoan, alde batetik kabialai elkartekoek egiten dutelako, nolabait ere, txupinazoaren bueltako ekitaldi horren antolaketa, eta orain, beletakoak ere hemen izan ditugu, pentsatzen dut, kabialaien, eta gaur zer esanik ez beletan, egun berezi izango dutela. Noski, seguro, eta aspalditik, segurazki prestatzen perregoi hori, beti izaten da oso parodikoa, eta oso grazesoa azken albisteekin, edo seguro lotura duka herriko albisteekin, nazioarteko azken titularrekin, ez, edo. Ikusiko dugu, biniko ze kontatzen digun kabialaitik, guk aurrera egingo dugu, inauteri giro honetan, eta gaurkotasunari eta aurtengo inauteri begira jartzearekin batera, atzera ere egingo dugu, eta jarraian, Maik, beste garai batzutako pasarte bat karriko digu. Bueno, atzera egingo dugula esan dugu, eta urte batzuk atzera egin behar dugu, gutxi gora bera, okerrez pagaude 1960 aldera joan behar dugu, ezta? Eta, lotura pixka batiteko, kabiala, eta beletako kidekin, aurten aizorratz beleta jasotzen du, jauten izale kutxun sari hori, 1985 nire aita jaso zuen, distingid inauteri, etzazanango garaian, Jose Manuel Gorostiaga karnavalero, ez dakit, urtek eta urte karrozatan ateratzen, batez ere karrozak, Berazubi futbol zelaiko kontxerje hoian, hor jaiota, eta 1900 eta 60 aterazon karroza bat, bihurtu zela urte pasata simbolo bat, ez, Tolosako inauteri simbolo bat, dela globo aerostatiko bat, zeukala poleak eta sokekin tramankulo bat, nun, garai hartan karrozak etzien fijak guain bezala, baizik eta mugitzen ziren kaletikan, ez, zen plazatik hasita, eta nengo Santi taberna ondoan bukatuta Rondia kalean. Bidean zehar, soka batzuk zintzilikatu balkoi batetik alde batera, beste balkoia, bigarren pisuko balkoia polea bat, eta lagun batzuk sokatik tiratzen, globori altxatzezan bigarren hirugarren pisura. Aita barrun montauta. Daude argazki zoragarrik betik ateatan unia soka ez da ikusten, eta badirudi globo hori egan egiten dagoela. Eta egan hori zegoela pasta papel deitzen dela, ez? Papera eta kolakin pasta horietako eginakoak, nahiko pisutxua zela, eta zaldunitan azken aktuazioan ezakize kolpea hartu zuen zuaitz baten adarrarekin eta apurtu zen. Garai artean karrozak ateratzen ziren, igandia eta aste arte, zaldunitan eta aste artitan. Zaldunita gauean, Aita eta Alejandro Arnal El Zapa oso ospetsua Tolosan, El Zapak bazeukan kola bereziak eta pegamentuk eta relakorik, oso laguna zan Aitarekin, eta Aita eta Zapak pasatu zuten gau pasa egiten zaldunitatik astelenita osoa konpontzen, aste artitan ateralizateko globoa berriro. Wow! Ez dakit argazkia, jarrita dago. Argazkia, fijatzen bazarete argazki honetan, beko partea eskerrean partxe bat dago, horrek esan nahi du hau asteartitako argazkia dela. Etxean badaukagu zaldunitako argazkiak eta ez dauka horrela txukun dago. Baina asteartitakok horrelako petatxoak agertzen direla, egon zirelako ez dakitzen bat ordu konpontzen Zapa eta Aitak zea hori.
Anekdota hau bezalako Tolosarrek izugarri izango dituzte pilo bat atzeko lana, ez? Gero oso polita da ikustea mozorrok, jantzi, konpartxak eta karrozak, baina zenbat ordu sartu behar dira atzetik dena txukun ateatzeko eta giro emateko. Hori esateran indo, mai, hau akaso, Euskal Herriko txoko ezberdinetatik entzuten ari direnek esango dute, baina zoratuta behar du, baina horrelako gauzak, horrelako sakrifizioak, lehen da bizi globoa bera egitea. Eta gero, egun batetik besterako konponketa goiek egiteko oso Tolosarra izan behar da. Eta oso inauteri zalea. Eta arrotasun hori, esate, galdu dut, astelerita oso galdu dut, baina ez zait importa, porque hau egin behar dut. Hori da bai. Karroza hau prestatu gabonetatik honea edo igual inkluso lehenago, eta ez hau ata behar da, behar den bezala aste hartitan. Eta, sakrifizio, baina alde berean, zakin masokismo puntu dala, baina sakrifizio hori guzta ezaigu Tolosarroi, eta uste gut hori izaten dala elementu diferentziadore bat, ez? Eta kaso hori ere izango da, ez? Nik aspaldi hartu nuen erabaki hau, alako lanak eman dizkit hau prestatzeak, alako mimoarekin prestatu dut, balantzan jartzen duzu, sakrifizio hori, bastelenita, honetan sakrifikatuko dut, honetan galduko dut, eta balantzak argi esaten dizu, merezi du, aste arten berriz ateratzeko. Argi eta garbitan, gainera uste dut Tolosarrek azkenean enteratzen direla, zer gertatu zan, zer apurtu zan, eta aste artitako txalo horiek seguro doinu berezi bat zeuzkaten, ez? Ziur, eta unkitu ere egingo ziren, ez da? Zalantza izpirik gabe. En televisión, un cuento, dos cuentos, tres cuentos, en unos momentos de gran distracción. Un globo, dos globos, tres globos, la luna es un globo que se me escapó. Un globo, dos globos, tres globos, la tierra es un globo donde vivo. Goizeko 10:46 minutu dira, eta uste dut, Inigo Asensiok ere egin duela, gure laborategitik Kabialai elkarte alderako bidea, eta hitzeske dugu bertatik. Inigo, aurrera nahi duzunean? Bai. Oso ondo, Inigo gauzatxo bat, pirata inauteriak pasatzen ditu, baina ez da normalen leku txarretan ibiltzen,
Zarantzarik gabe piratarengatik esan dugu, baina zuzu ere ez zara alperri galduko, hon egin dizula amaiketakoak inigo, eta guk aurrera jarraituko dugu, eta esan dako, berriz ere alboan norbait duzunean, kasu egin, eskatu hitza, eta berehala mango dizugu. Goizeko 10:52 minutu dira, laster amaiketan, joango gara, naizeken estudio zentraletara, informazioaren azken ordukoaren bila, gero gogoratu, guardiko 12etan, txupinazo ere, Tolosako inautirietako hasierako txupinazo ere zuzenean kontatuko dizuegula, baina esan bezala, amaiketan, bai izango dugula, ohiko informazio zerbitzua, naizen estudio zentraletatik, eta lehen anekdotatxo bate kontatu diguzu, 1960 urtera egin dugu atzera, orain uste dut hain atzera ez garela joango. 60 hamarkadaraino ez gara joango, 1000 urtez aldatuko dugu, 1980 hamarkadara joango gara gutxi gora bera, baina konta iguzu. Uste du 80 uste duzela, eta justo atzoko txupinazo alternatiboarekin lotura dauka, eta lehen aipatu dudan zenbat ordu karroza bat prestatzeko zenbat lan, ez? Niango garaian pintorean nintzen, lan egiten nuen pintatzen eta ze hori, eta goratzen naiz, atera genula karroza bazala Aiun Gallego en la Luna, zapato veloz taldeak sortu zen abesti hori, Aiun Gallego en la Luna, eta horrekin arabera, egin genuen horrelako hauxe da bestia, ez? Bai, zungu dugu apur bat? Bai, venga. Enviamos un macho gallego de viaje a la luna para hacer experiencias sexuales con una marciana. Nada más poner pie en el planeta tiró de carallo. Y todas las galacticonas temblaron. Hay un gallego en la luna, hay un gallego en la luna,
Bueno, horren arira gure karroza zan horreo galiziar bat, super polita, hundia, beko pilare horiek, zutabe horiek, arrizko eta goikoa barnizatuta dena egurrezkoa, eta ilargi bat inkrustatuta zehola, ilargi hori izan txirristra, umek igotzeko karrozara eta txirristratik geizteko, kargantua moduan edo, eta, bueno, kuadriako juten marzianak jantzita, eta lengusua eta biok galego astronauta ginen, ez? Bueno, asuntoa da, txupinaz alternatiboan eguna, ostegun gizen baino lehen, karo, barnizatu behar zan bi kapa hori, porque bestela ematen zula egur gutxa zela eta egur zarra zela, ez? Eta nahiak esan zidan, mesedez, hau egon behar da biharko edo larun bateako berandunez, porque gero jarri behar dira gauza gehiago, ez aldunita eritxe baino lehen, karroza bukatzeko. Eta bai, nire kontu. Bueno, hasi nintzen lijatzen, aste azkenen, txupinaz alternatibo baino lehen, eta ja, 11 erditan nola esan, bueno, behintzat jungo, naiz gero etorriko naiz lehenengo kapa ematia, ez barnizaren. Etorri nintzen txupinaz alternatiboa, kuadriako, venga pote bat, ez, eta jo nintzen ferialekura, hango garaian karrozakan egiten zirela, sartu nintzen nire giltzakin, eta hasi nintzen barnizatzen, eman dezagun gaueko 12 erditan ordu batean. Ordu bitan hola lehenengo kapa bukatuta. Barniz usai politorrekin. Kendu buzoa, atea jun, eta ja ateatzen dengoenean, begira atzera bota, eta esaten, ikusi nire bigarren kapa. Berriro aldatu, buzoa jarri, hartu berriro barniza, hasi nintzen bigarren kapa ematen, lauak arte, gau pasa egin nuen, barniza ematen horre bari, etxea iritsi nintzen, bueno, ez dakit, uste izan dela nire inoteketako kolokoi handia, baina ez da, edariek gatik goizik eta barniz usaiaren gatik, eta horrengo egunean goatzen naiz anaia iritsi zalean goizean, karrozara esan zuen, ez dakit, duendek edo epotxak etorri direla, baina ze politxa da gorreoa, eta ja ikusten genuen gure karroza puska hori, eta bai, galiziar bat ilargian, eta ni kriston golokoiarekin, hau inauteri hasi baino lehen. Hay un gallego en la luna, hay un gallego en la luna, que ha venido del cerro. ¿Quién me llama mi gaita? Hay un gallego en la luna. Hay un gallego en la luna. ¡Que me lo devuelva! Hay un gallego en la luna, luna. Hay un gallego en la luna, luna. Hay un gallego en la luna que ha venido del Ferrol. Pa' calentar las guardianas, sí. Pa' que votaran a... Ari gara ikusten, argazkia. Horri ikusten da, Galiziarra ilargian, astronautak, martzianak, hori barnizata ze politia, bi kapa erra, Nabarmen ikusten da, hemen dizdira daukan, eta nabarmen ikusten da, guk, esan? Eta espaziontzia zala, Botafumeiro terceiro. Botafumeiro terceiro, begira, izen polita da. Guk orengoz Galiziarrik ez dugu ilargira bidali duguna da, Inigo Asensio elurbide lankidea Tolosako kaleetara, lehen 11etako egiten utzi dugu. Ez dakit, Inigo, bukatu duzu 11etakoa? Bukatu dute, presaka dute 11etakoa, ze hemen mugimendu hasi da, txaranga martxan abiatu da, pixkanaka euren posizioak hartzera, bilerarik izango da, hemen protokolo osoa dago, eta ni protokolo hori ondo zagutzen duten bi pertsonekin nago, Ainhoa Onsalo eta Itxaso Ordan Piletarekin, biak gaur plaza zaharrean, udaletxeko plazan izango den txupinaz horreko parodia horren protagonista izango dira nolabait, kontua da, jakin ere ezingo dugula, jakin zer egingo duten, baina tira, egunon bideoi Itxaso eta Ainhoa. Egunon. Kaixo, egunon. Bueno, kontatu ezingo dugu kontatu, baina nik pistatxo bat emango dut, adiez, Ainhoa ikusten dut, hemen eskutan txisa egiteko poto bat duela. Ez dakit hemendik zerbait aurreratu daiteken. Honek badu parodiarekin, uste dut, Ainhoa ez dela ostegun gizenean medikutara joateko intentzioarekin. Ez, egia esan ez. Aurten parodia ikusiko dezue, baino...
Ara. Alaxe da Inigo, 11 minutu bat ditugu, eta esan bezala, naiz irratiko estudio zentraletara jo behar dugu, informazioaren azken ordukoaren bila, uste dut, Jon Telleria barrena lankidea prest dugula. Egunon, Jon? Bai, keixo egunon daizuela guzti, hartu berri Gasteizko legebiltzarrean aldaketa klimatikorako legia, gehiengo zabalak babestutako legia, adostasunak lortuz itxiko du itxura guztien arabera Gasteizko legebiltzarrak berekin bidea, hauteskundetarako instituzioa desegin aurretik, bozkatu berri, esan da bezala, aldeko boto nabarmenekin, PPren kontrako jarrerarekin aurrera egin du aldaketa klimatikorako lege berri horrek. Eta beste harreta gunean Nafarroan dugu, nekazari eta beltzainek errepideetara ari direlako ateratzen 3. egunez, euren traktoreak eta dagoeneko arazoak ari dira sortzen, abiatu berri dute 12 autobidean, Lizarratik Iruñea arteko bidea 200 bat traktorek, Nafarroko gobernuak Santiago bideko autobide horretan eman du harra kontuze ibiltzeko, tarteka bide mozketak ere badirelako, Lizarraldea ez da, protesten eragina ikusten ari den eremu bakara, Tafaian AP15erako sarbidetan ere autoilarak ari dira sortzen, eta baita Tuteran ere Iruñan traktore ilara luzeak ikusi dira lehen orduan, egun osoan zehar, espero dira, Nafarroan ere gaur ere traktoren joan etorri horrek, protesta horrek eragindako ondorioak Bizkaian gogoratu, ostiral honetan izango dela protesta eguna, eta enba sindikatuek bertara deitu dutelako. Eta besterik ez, horiek esan da, gozen berriro, Tolosako Inauteri girora. Eskerrik asko Jon Telleria barna, eta hori da, 11 minutu diren honetan, guk ere aurrera egin behar dugu bigarren kafean, oraindik ere esan dugu, ordu bete luze eta geixoago programa ere badugula, txupinaza zuzenean kontatuko dugulako, baina esan dako, 11 minutu, aurrera jarraituko dugu bigarren kafean. Naiz irratian, bigarren kafea. Goizeko 11 minutu terdi dira, berriz ere Kabialai elkarte aldera joko dugu, Laster gomidatu bat izango dugu, baina Kabialai elkartera Inigo Asensioren gana joko dugu zuzenean. Inigo, ez dakit, hor alkate jauna harrapatu dute duzun, edo nola dauden gauzak? Alkate jauna bilera giroan da eta urduri, baina pentsa zenolako ardura dagoen hemen Kabialaiko udaltzainak ere ikusten ari naizela hemen denak prest eta lanerako. Beraz, denetarik sortzen dute, jende asko hemen inguruan, eta bai hasi naiteke pixkat spoilerrak egiten. Den ez du kontatuko, baina nik hemen ikusten ditut, mediku itxura dutenak esaterako. Mediku, erizain, hemen zinta metrikoa lepoan zintzilika, fonendoskopioa, ez dakit, eta txixa egiteko potuak ere ikusi ditugu. Beraz, horrek esan nahi du, medikuntzak girotik edo zerbait izango dutela buruan, baina esan da bezala, sekretua 10 gutxiagoak arte ez digute argituko, eta hori horrela izaki, horrekin heldu beharko diogu sorpresari edo misterioari, oraintxe bilera oso serioa, gauzak diren bezala, Inauteriak umorea badu, baina bilera serio dabil hemen, eta hurbilduko gara, pixka bat kontatzera barrutik oraintxe bazkide bat nolari den, zerrenda pasatzen, ze posizioetan jarri behar duen bakoitzak, balkoian ere noski, lekua mugatua da, eta hor jende askok egon nahi izaten du, eta bilera honetan ari dira talde bakoitzean nola igoko den, eta nola kokatuko diren, horrexegatik, Patxi Amiano alkatearekin ere aritzeko tartetxo bat itxaron beharko dugu, baina atera naiz berriro elkartetik, Julen Mai, esan da bezala, umorea barrare baina gaurko festa hasiera honekin bada alako ardura, alako tensioa, eta momentu batzutan bileran denak zorrotz, denak serio, eta aurpegietan irriparrilik etzen ikusten. Hemen denak entzun, fin, eta gaur egin behar duguna, umoretik, parrandatik, inautiri girotik, baina ara berean, festeia asera emateak suposatzen duen ardura horri behar bezala helduta. Beraz, hori hemendik kontatzeko, segituan bilera bukatu eta Patxi Amianorekin hitz egiteko aukera izango dugu, eta bainarekin egonda ere, ordu lorden inguru beharko dugu, beraiek dagoeneko udaletxe ingurura hurbiltzen hasteko, bertan posizioak hartu, antxe ere entregatuko dute beste sari berezi bat, eta urare kontatzeko ara hurbilduko gara, baina joango gara, pixkana, gaurko urrengo ordu honetan gertatuko diren mugimendu nagusi horiek, Kabialai korporazioaren
udaletxerainoko bide hori, bertan izango den barruan egiten den, pleno aretan egiten den eta pribatu xamarra den sari horren banaketa, eta ondoren, ez dakit, txupinazu aurreko giro horretan zer duten gordeta, badakigu behintzat, txixe egin beharko dula norbaitek, fonendoskopio badauzkatela, zinta metrikoa ere bai, ez dakit, asmatzen hasi beharko dugu, eta gure entzulek ere, asmatzen badute, akaso, opariren bat ere eman beharko diegu. Ederki Inigo, gauza bat egingo dugu, guk hemen gonbidatu bat badaukagu, aurrera elkarteko kide bat hurbildu zaigu, berarekin hizketan hasiko gara, baina zuk, alkate jauna harrapatzen baldin baduzu, eskatu itzalasai, eta berriz ere bat egingo dugu zurekin, eta izango dugu, alkate jaunaren txupinazo aurreko sentsazio hauek ezagutzeko modua. Ados? Zoragarri Julen, laizter arte. Gero arte. Ostegun gizeneko gitaraua osatzeko helburuarekin sortu zuen Aurrera Kirol Elkarteak duela 50 urte ostegun gizeneko tanborra da. Aitzaki horren bueltan hasi eta denborak aurrera eginala, ekitaldi osagarri izatetik ostegun gizeneko hitzordu garrantzitsuenetako bat izatera igaro da. 50 urtek askorako ematen dute eta bide luze horretan danborrada sendotzen lagundu duten hainbat alboan eta beste hainbat gogoan dituztela aterako dira gaur iluntzean Aurrera Elkartekoak hain urtemuga seinalatu ospatzera. Erraldoiak eta buru handiak lagun izango dituzte, plaza zarrean ere izango dira, gu kontatzea baino hobea da, Aurrera Elkarteko norbaitekin hitz egite eta horretarako gonbidatu dugu Aurrera Elkarteko Jon Iglesias, bigarren kafera, egun berezi honetan, nola dauden kontatzeko? Egun honetan ongi etorri Jon? Egunon. Zer moduz? Ondo. Urduri? Pixkat, aurten lehenengo aldia da direktore bezala jartzen naizela maioretetin, eta orduan pixkat urdurina, nola ingoten. Baina pozik eta gogokin atatzeko gaur. Eta seguro, belaunaldi jundan kargu honekin, zuzendariarena maioretena, nibak itzure Aitona Jarin, zala, referente bat, inauterin, zure Osaba Fran, Aita Jonander, urtek eta urtek familian jasotzen ze hori uste dut, urduritasuna, ardura iguale bai, ez? Karo, hori da azkenen doketen nik urduri gehiena, azkenen da 3. generazioa da nire familitik ateatzen naizela, eta orduan pixkat urduri ondo egiteko, azkenen, sobre todo Aitonan gatio, porque izan zen lehenengo ateazena gure familietatio, eta orduan, ingen un lehengo iganden hemen baita dantza Kristales plazan, da hori justo de pixkat, eta esan venga, ostegunen atea, gogaskokin, da dena ondo egin. Listoia altua dago, baina seguro beteko dugula lana. Aipatu dugu Tarin, seguraski, guain dala 50 urte, Patxi Jauregikin batera, edo Aguado, eta ezakit, garai bateko, bazkide horiek oso ezagunak ziren eta dira tolosarrentzako, ez? Bai, haiek hasi ziren danborra daiten, da justo Aitona hasi zen lehenengo kantinera izan da, lehenengo urtea, kantinera zaldin gainera, beste guzti, Juan Ramon eta beste guzti hasi ziren danborra da beste guzti organizatzen, da bigarren urten, pixkat seriotasun gehiago hartu zen, Aitona pasazan maioretea, bakoitzak jauri egitoiek jarri ziren bakoitza danborrakin, tal, porque, claro, lehenengo urten atea zenen, izan ziren pinturazko kubokin daula, ez euketen danborrak daula. Lehenengo urtetan esango nuke zela, elkarteko txaranga ateratzen zela, ostegun gizenen, eta batzuk hasi ziren kuboekin eta laguntzen txaranga hori, ez? Ez, beste errazu batzen gati izan zela, hasi zela. Hasi ziren, ez ziten uzten larun bateko aurrerai, ez ziten uzten ateatzen. Orduan, gau baten aizien afaltzen, eta esan zuten, ez digute uzen ateatzen, guk montauko dugu. Gure hain, da horregatik askira izan zen pixkat, kubokin daola, eta bigarren urtea, 3. eta izan hobetzen seriogo, esan zuten, ostia, lehenengo urtea ondo atea zaigu,
ondo pasa deu, goazen segitzera. Claro, hango garaian, larun bateko danborradan bakarrik lauzpabost elkarte hartzen zuten parte, eta claro, aurrera etzan horietako bat, eta aurrerako esan zuten, guk geurea ingo dego ez badiguzue usten, ez? Vale, hori da jatorria. Eta aipatu duzu saldi hori Aitonarena ez dakitenik, entzundako daukat ez dakit iratxo, zetarran pixa eta edo sartu zela saldi eta guztikin. Bai. Aitona izozken ideia batzu, ezoken kiston pixa gurea, eta ez izuzan zuen aguantau, eta ez zuen pentsau, da saldikin da guzti izan zuen barrura, eta konturatzako, ja barrun zeon, da jende guzti, zaizia saldikin, da, bueno, saldiatea, da... Bai. Leno, Aizarratz beletako kideekin hitzein dugu bai, belaunaldi berri bat datorrela elkarteetan, gazte zaudete bazkide modun, haize berrik, ideiak ematen, nabaritzen da hori danborradan bai, ideia berrik, berritzen ari dela ekintza. Bai, azkenen gainak gu adibidez maiorete buruz, dauzkegu gain leno izatea beti izan die mutilek, neskaz mozortuta, eta guain dela 3 urte hola, jasi zen neskak ateratzen, da guain dauzkegu ja erdi neskak, erdi mutilek, gero adibidez baita askotan, nola gu gaztegean, azkenen toki batzutan geldioten ginen, eta azkenen kale honetan adibidez, San Francisco kalen jende asko dago, eta hor gutxitezan, eta gu gazte bezala esan dugu, eske gazte gehienak hemen daude, hemen zeozin barra aukeu, eta hor duen guain zeozingoa hemen, da dantza txiki bat, eta altzimuz. Eta aipatu behar dugu bai, Juan Ramon, Juan Ramon inzausti. Nik gero, Julet gogorazi, anekdota bat daukat Juan Ramon eta bere kuadriokoekin goteraz, eta horiek kontatu behar eta anekdota hori. Baina, bueno, beste referente bat, zuzendaria, danbor guztiekin, beti zuzendaritza lanetan, eta bero karrozatan, eta hainbeste, beste perrexila gure inauterin. Bai, adibidez, ni Juan Ramonek asko lagundu, gaina urten baita asko lagundu, guazik ginen, txiki-txikian nahi eta ni 13 urtekin, baina urten 25 urte justo asteazkenen ningo ditut, eta ginen txikitatio, eta, karo, jende asko zion ja guraso eta hola, eta hor da, nahi eta ginen txikik, eta geduen, bueno, abertzemuz, eta etorri izan guri lagundu zigun denakin, aurten baita nola nahon direktore ez dela, lagundik dena, esan bai, lasai, zeo zer gauzan nio nahi zure atento hongo naiz, musika jartzeko eta hola zu ez galtzeko, eta oso ondo, eta gaina, txikitatio ezagutu dio, Aitonakin da dena, eta oso jatorra. Bai, segundutxo bat, Inigo hitzeske daukagu, ze uste dut, oraingoan bai, Inigo, alkate jaunarekin zaudela? Bai, alkate jaunarekin nago, baina argazki ateratzera doaz, beraz argazki ateratzen utziko diogu eta segituan ariko gara Patxi Amienorekin, baina nolabait entzuleak hau ere ulertzeko, Julen, mai, eta tira, Jon Iglesias ere hor dagoela, zuek ondo dakizue, Tolosan gaurko egun, ostegun gizenean, alkatea ez da Andu Martínez derritu erto. Hori da, hori argitu berdu. Hori da, urteko beste egun guztietan bai, akaso berak kanpoan dagoenean hor badaude, udal batzordeetan alako protokoloak eta zerrendako bigarrenak, zinegotzi edo alkate orde lehenak hartzen duela nolabait herriko alkate izatearen ardura, balizko egoera oso larri bat gertatuko balitz, eta horrelako kontuak, eta gero bigarren, hirugarren, eta badaude, baina gaurko egunean Patxi Amieno bera da, Tolosako alkatea, berak hartzen ditu alkate funtzioak, eta inauteriari asera ematen dio, alkatearen paperetik, eta alkatearen paper horretan, batutan jasan behar izaten ditu herritarren kexak, joan den urtean ere, osasun publikoaren aldeko mugimenduaren inguruko parodia egin zuten, parodia bezain errealare badena, Tolosak badu, eta Ariako lankideek ere egin zuten hemen saio berezia kontatuz ez, Tolosako Asuntzion Klinikaren inguruan dagoen egoera larri eta jasangaitz hori, eta gure zerbitzu publikoek ez dutela behar bezala funtzionatzen, hori ere salatzen da inauterietan, umorea bai, baina umorea askotan satiratik eta bestelako girotatik ere egiten da, baina gaur ere alkateak akaso entzun beharko ditu horrelako leporatzeak eta kontuak. Patxi Amieno, alkate jauna, egunon. Bueno, lehenik eta behinik gauzat argitu nahi dut, barkaidazue egoa pixka bat elikatu nahi izatea, baina entzulei esan diegu Julen mai, ni ikasle ona nintzela, Patxi nire fisikako irakasle izan zen, eta nahi nuke berak baiestatzea Patxi nahiko ikasle ona nintzela. Bueno, nahiko normala. Ara, orain zera, ni gaizkiotzi nahia. Behintzat ez da horrela ezer txarra gogoratzen detela, behataz. Nik esan beharra dauket Patxi Amieno irakasle ona zela, fina. Eta nik fisika
fisika maitatu nola berari esker. Baina gaur ez dago hemen irakasle funtziotan, gaur hemen alkate funtzioan dago, eta esplikatu diogu entzulei, Patxi, gaur Tolosako alkatea zuzarela, eta hori batzutan jende hori buruan sartzea kosta egiten zaio, baina esan dut ardura guztiak hartzen dituzula, baita batzutan kritikak ere, joan den urtean ere, antxe balkoian zinala ari ziren kritikak egiten, eta hori dela pixkat inauteriaren muina. Bai, inauterietan posible da edozer gauza esatea errespetu barruan, baino kritika ere edo eskaera ere egin dezakegu, eta iaz tokatu zen gure asuntoa, osasunarena, eta aurten beste gauza bat, ikusiko dut zer dan aurten. Aurten akaso arinagoa da gaia, baina osasungintzatik gertu ikusten du. Nik ikusi ditut hor, fonendoskopioak, ikusi ditut zinta metrikoak, osasun langile girokoak, den hazingo dugu kontatu, baina bai ez datzerik bai, zerbait gertatuko da osasun giroan? Bai. Bueno, osasun giroa eta nola galdu inditu hile batzutan polideportiboa, orduan gure gorputza zaindu behar dugula, eta guzti horiek. Hori ere izan da, Tolosako beste aferetako bat, kiroldegia greban egon zen, kiroldegiko langileak hilabete luzez, eta hor akaso kilotxo batzuk irabazi ditu herriak orain inauteritan galdu beharrekoak. Hoi da, hortik jungo da zerbait. Nik egia esan da, oraindik ziur ez dakit, baina horrekin lotuta joa. Alkateak beraz konfiantza osoa du lantaldean eta korporazioan olako delegazio lana egin du, ezta? Bai. Ni beste lana egiten dutena, ez dut inoiz esango behaien kontra ezer. Kabialai korporazioko alkatea ere bada, urte desentetan alkate, norbait pentsatuko du, aizu Patxik erreleboa, lekukoa utzi beharko du horrelakoren batean? Bai, aurten izango da. Hoi, azkeneko urtea, nolabait irakurrieko detena, eta horrela borgendik erabaki nun ja, nahikoa zala. 40 urte egin ditugu, ni ere jubilatu naiz, eta orduan hontan ere jubilazioa heldu zait. Hontan jubilazioa heldu da, baina datozen urteetan ere alkate funtzioan ezpada ere kabialai giroan eta ikusiko zaitugu, ezta? Bai. Alkate papera ez, baina hemen sartuta egongo naiz, inongo dudari gabe. Amaiketako honi ezin muzin egin. Honi eta bazkariari eta gero arratsaldean dagoen giroari, ezin da hain errez dena utzi. Oso egun berezia dauzuentzat, aipatzen ari gara etengabe txupinazo, 12etan festa hasiera, kabialai kutxun sari ematea, baina ondoren egun oso bat datoratzetik, konta iguzu nolakoa izaten den egun hori, pista bat eman diguzu. Gastronomia, musika, gozatzeko aukera izaten duzu hor. Azkenean, gozatzeko eguna izaten da gutzako. Hasieratik azten gea kale jira egiten, gero bazkaria deno batea, gero berriro kale jira zezen eta juteko, eta ja nik esaten dut zenetatik bueltan, nolabait ikusten da pixka bat inauterien arima, porque hor gesten gea denok asupedo esaten den bezala. Eta hor egun osoa izaten da izugarria. Bihar atsedenerako aukera izaten duzu, batzuk bai besteek ez, baina zure kasuan? Bai, nik bihar izaten da eguna lasai eta horrela, eta igual datorren egunetarako zerbait faltatzen dala pentsatzen eta horrela. Beti faltatzen da zerbait datorren egunetarako. Bai, beti zaude hor eta derrepente meka buena baztu zait. Egun pare horiek badituzu zerbait moldatzeko. Patxi Amiano ostegun gizeneko izen handi horietakoa, Kabialai korporazioko alkate jauna, eta gaur txupinazoaren momentuan balkoian ikusiko dugun gizona, gozatu gaurko egunaz, eta gero ikusiko dugu elkar. Zuek ere gozatu eta eskarrik asko. Saiatuko gara gure gozatzen hortxe Patxi Amiano, esan da bezala, gero entzungo dute gure entzuleek, berak emango du, nolabait esateko zuziria bota aurreko pregoitxo hori, hurbildu dira ona ere txaranga doinuak eskeniko dituztenak, eta hone batetik bestera, txaranga horrek lagunduta izango ditugu, poliki, beraka, Kabialai txarangak lagunduta, Kikezea txaranga zuzendari ere orain txezut ikusten, baina hortxe da, bideoa grabatzen, urtean ere gure uinetan entzun zuten entzuleek, nola izaten duten, ez? Txaranga zuzendariek elea halako ardura, entxeguak, eta batez ere denak kudeatu beharra, eta Kabialai txarangarekin, eta hemen aski ezagunak ditugunen bat musikarien laguntza, zelaiz ere ingo dute, udaletxerako bidea Kabialai korporaziokoek, eta antxe, Kabialai kutxun sari entregatuko dute, Julen Mailen izan ditugu aizorratzekoak, orduan jakingo dugu ere norke egingo duen zuziri horren jaurtiketa, baina tira, festazteko oso gutxi falta da, eta hemen dagoeneko nabari da giroan, halako
antolakuntza sentsazioa dena ja taldetxotan eta une batetik bestera martxan jarriko dira, musikariak ere entzuten ditut, instrumentuak afinatzen eta pixka bat berotzen, beraz, segituan izango gara hemendik berriz ere giroan, nahi baduzue, uste dute Jon Iglesiasekin aritzeko aukera baduzuela eta laizter bueltan izango gara hemen kabialai elkartearen giroan. Ederki Inigo, eskerrik asko eta esandakoa, nahi duzunean eskatu itzalasai, eta guk bai, Jon Iglesiasekin hizketan jarraitu behar dugu, Juan Ramon Insaustiren figuraren inguruan ari ginen mai, eta Jon, 81 urte, uste dut dituela Juan Ramonek, ze garrantzitsuak diren horrelako figurak, ezta? Esaten dena, lotura lan hau, aurrera danborradak 50 urte iraun baldin badu, horrelako figurei esker da neurri handi batean. Bai, adibidez, aurten da gutxi gehitzei figura gertatio, eta Juan Ramon gabe nire ustez, ez da otan borra da. Azkenen, beak organizatzeko aldan gehiena, gehiago baita txispa ematen dio denai, porque ezin do bere toki edo zeinek hartu, eta nire adibidez Juan Ramon gabe ez dut imaginatzen tamorra da bat. Baukate, nire lagun batek, Iban, Madrien bizi dagoen, da berak dio, badauka, hitz bat dela, enreda makillak, ez? Enreda makilla dela, baparrunak, nola, bere ondoan azitzen den makill hori, eta berak metaforikoki ez dute pertsona batzuk enreda makillak direla, bere inguruan, gauzak loratzen direla, eta frutxoak ematen dituztela. Eta Juan Ramon bai dela horrelako enreda makilla, leno aizorratzeko ekin hitzein dugu justo hori, ez? Erreleboari buruz, eta referente horiei buruz, Patxina ipatu duna Inigok ere, ez? Ze garrantzitsua izan dira, eta ze importantia da bai errelebo hori onartzia, hartzia, eta respeto guztikin ze berrik jartzia gure jaian, ez? Esan jo, bai. Bai, adibidez aurten baita erraldioekin da dena, lehenazu daitela esatea, aurten izangoa 7etan, udaletxen, da erraldioekin ingo daudantza, eta baita horregatik gauz berrik, eta baita ingo dugu erreginen eta hori udaletxen dena batea, eta zemuz aurten zerbait berrikin, zemuz. Hasiko da Plaza Zarren, orduan, udaletxe ondoan, 7etan esan duzu, beste urtetan pixka beranduxeago azten zela, eta aurten berrikuntza bat izan daiteke, erraldoiekin batera jongo zarete, Bai, eta gero baita torriko die buru handik, erraldioekin gote dantza gurekin, da gero jungo die burondik hartzera, eta burondik jungo die tamorrakin barrilekin jungo die, eta ingote tamorra guztia gurekin. Ez dakit noiz bait ikusi dudan burondik tamborra jotzen maskuriarekin, edo ezer gabe dantzaiten baita, txokala egiten busteko ematen umei, tamborra jotzen, barria jotzen behatzi burondi, aukera zino, gerturatu Plaza Zarrera edo rekorridoan, eta ikusi aurrera Kirol Elkarteko kidek beraien tamborra da merezi dulako. Zalantzari gabe, Jon, galderatxo bat, uste dut baita ere parte hartzearen inguruan aurtengoa jendetsuena espada, jendetsuenetakoa izango duzuela, 70 bat lagun irtetzeko azaretela, irakurri dut nik, ez dakit horren inguruan zesan dezakezun? Bai, urte batzutan eukit ditugu arazo, betetzeko barrilak edo tamorra, eta urten eukitugu arazok, ze jende gehiagi zeon, da barril gutxi zeuden, porque jende, gain daude, 70 piko lako zeuze, baina, ia 90 jende izan du, adibidez gu maioreten baita, gaude 11, niri kontauta, eta 13 pertsona nahi dutatea, eta urten izan dien bi atera, ez daudelako traje haientzako, eta urren urtean, ja dauzkegu igual, hasta 5 pertsona gehiago, eta bai, urten izan da, onbun, oso pozik, ze horrek nahi du esan, ambiento nahi ongo dela, eta jendek gogo asko auzkela gauzak ondatatzeko eta ondo pasatzeko. Baina Leona, zen poza horrelako gauzak entzutea, askotan entzuten deu kritika hori ez, inotei ezberdin ezak zer, nik gazte hauei entzun da, bizi inoiz, baino biziago dago, inauteria eta torkizuna behi da ez dakit, positibo izan. Bai, eta beletakoekin ere ipatu dugu, Jon, nola, beraiek aurren jaialdi, aurren danborra da egiten dituzten, nola baitere bada hor, transmisio lan batez, belaunaldi batek besteari basatzen duna, txikiak gaztetatik egin behar dire inauteri zale, inauteriak biziraungo baldin badu, eta zuen kasuan ere 50 urteko ibilbide horretan, nonbait badago transmisio lan hori. Bai, guen dela más o menos 5 urte hola bazizien ja gaztek sartzen, eta hortik aurrea ja sartu die gazte asko, eta
hor gare oso pozik, ze azkenen zuzatezuna, nik adibidez legortakoa naiz, baina eta beti Tolosakoa, eta ni txikita tio, etorri naiz inauterita, txupinazoa, dena buelta guztik eman, da orduan negatiboa eta txikitatik izan bara zalea, eta azkenen ondo pasatzeko inauterik, eta aste bat urten, guazet denak ondo pasatzea. Zalantzari gabe, gaur da eguna, gaur izango da danborra da, gaur guztia ondo ateratzeko lan asko eginda, noiztik hasten da? Aurrera elkartea danborra da prestatzen? Bostak aldea. Bostak hasten gara lehenengo pertsonak aiatzen, dena preparau, gauzat toki gutzi, bosterdik aldea ja jende gehiena etortzen da, eta orduan azkeneko ensaiok, bakoitzai trajeak eman, gure kasun makillatu, erreginak ere makillatu, eta dena bostak aldea hola, eta 2 ordu lehenago, más o menos. Hortengoa, seguro giro berezi urduritasun puntu hori berezi dalako 50 urte horrengatik. Jose, zein bidia hor zulotxo batetik ikustea edo sentitzea hor barruan gertatzen dena. Magikoa dia momentu horiek. Bai, oso gaina guain ja dena dakau prest, horregatik juten 2 ordu lehenago, baina ja dena prest dago, dakau almazenen dena jarrita bakarri da aiatu, eman, eta guain adibidez jungo naiz baita ni ambientea daulako guain sozidaden daula, eta orduan jungo naiz pixka eta ondo pasatzea, eta aita hor dago justo, alzemuz. Eskuminak eman Jonan Derri, bai Osoa Frani, eta horrelako kide guztiei, hau pazuek, eskerrik asko. Joni Sausti esan dakoa, mila esker, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, 50. urte hurren ekitaldi edo ospakizuna borobila aterra da bila, eta ez gutxienez beste 50, Oida, mi esker zuei entzutagatik, eta espero gaur entzututen guztiei etortzea, espero izuegu antzazpietan, da denak ondo pasatzea, eta gora inoteriak. Gora! Pasu. Goizeko 11:27 minutu, ostegun gizenaren bueltako saio berezi honekin jarraitzen dugu. Ordu erdi pasatxo geratzen da Txupinazorako, eta uste dut Inigo Asensiok baduela inguruan, Kabiala irkarteren buelta horretan, beste protagonista bat, ez da Inigo? Badut beste protagonista bat ikusi behar duzu, mugikorra hartu eta une guztiaka Instagramen zuzenen ari da hau transmititzen, pentsa. CEA Segurola sartzen bazarete Instagramen, entzuleok hortxe topatuko duzue Kabialai korporazio guztia prest, Kabialai txarangare prest, eta txarangaren zuzendaria, Kike Zea jauna hementxe eurekin. Kike, egunon? Egunon. Urduritak nibalda edo dena martxan? Bai, urduretzena asko urtero, aurten 25 urte iken ditut zuzendari bezala, baina lehenengo urten, nik uste urduri gehiago nahola urten. Galdetu diot Kikeri, ea piezaren majo bartzuten, baina zehaztu diazu Kike, gaur txaranga jarriko dela martxan, Txupinazoa jaurti eta ondoren. Hori da, bai, beti bezala egiten du bezala. Txupinazoa lertuta geho, orduan hasten gehaz, ostegun gizeneko abestiarekin. Sasiko ipatxu kantu horrekin hasiko da festa, eta hori nahiko momentu ikonikoa da. Plaza guztia hor dago zai, eta bapatean, pum, hasten dira lehenengo notak, jendea dantzan, eta inauteria hasi da. Momentu hortan, lehenengo ostegun gizen pieza hori jotzen dezuenean, txaranga zuzentzen, ze sentitzen du Kikezeak? Ez dakit zer esan, porque esati zuten bezala, urduri jartzen naiz, oso urduri, eta da, sensazio bat, ez dakit ezin detela jakin, ez dakit esateko nola dan, baina bai oso hunkigarria. Joan den urtean aritu ginen, zurekin izketan bigarren kafean Kike, eta aurretik izaten ditu, zuzendariak alako lanak, prestatu behar, piezak, buruan, urte asko dira, dena oso mekanizatuta, baina ere, beti dago errepasatzeko, mozketak, paroiak, eta horrelako keinu batzuk musikari nola eman, horrelako lanak egiten dituzu edo dagoeneko hainbeste urte eta gero ez da behar? Ez du beharrik. Musikoikin, badakizu enolako dien, oso musiko oso trebeak, eta beak nahi duenez, ikendu ebek inue eta beak aldatzen dute abestia, eta, behintzat kale jira luzea danen. Bestela ikendu abestia eta gelditu, eta orduan beste abesti bat hasi, baina kale jira luzea danen, beak egiten dute mozketa guztik.
Beraz, zuzendarian lana, gerente lana da, ez? Dena antolatu, inorri ez dakiola ezer falta, ez zaizula inor galdu, horrelako kontuak. Bai, gutxi gora bera, bai, olako izatea, bai. Entzuten ari gara, Kabialai korporazioan martxan dela, Kikeze agurtuko dugu, eskerrik asko gero ere akaso gongo gara, Kike? Bai, gero arte eta ondo pasadanok. Hoixe da, ondo pasatzea da asmoa, baina badoa, oraintxe korporazioan nire eurekin, kale jiran ez, musikari gabe eta txintio jetxiko gara, igoko gara, barkatu, errekaren kontra igo egiten baita, eta udaletxerainoko bidea, esango nuke Korreo kaletik egingo dugula, oraintxe baieztatuko dizuet, baina plaza berritik irten, hemen, Tolosarrak ez ziren entzat kioskodun plazatik irten, hortxe dago Kabialai elkartea, musikaren kioskoa edo kontzertuak egiten diren kiosko txori dagoen plazan, eta bertatik, bagoaz esan da bezala, lehenengo Korreo kaletik barrena, eta poliki-poliki, plaza zaharreraino heltzeko, antxe udaletxeko plazan, dagoeneko jendea prest eta 4 minutu barru, Kabialai kutxun saria ere entregatuko dute udaletxeko pleno aretoan, bertara ere hurbilduko naiz Julen eta Mai, eta saiatuko naiz mikrofono hau hurbiltzen, nolabait ikus ezazuen nola egiten sari horren entrega, Laizorraz Peleta elkartea jasoko duen sariaren entrega, eta antxe berriz ere nahi baduzue, bat egingo dugu, oraintxe esan da bezala, bagoaz poliki-poliki, Alde Zaharreko kaleetan barrena, udaletxeruntz, urtero eta urte askotan errepikatu den momentu honek, beti du berritik, beti du berezitik, eta hori kontatzen eta transmititen saiatuko gara segituan. Ederki Inigo, oraintxe Txupinazoren inguruko zuzeneko streaming seinaleare ikusten ari ginen, eta ikusi dugu, Kabialai elkartetik korporazioa nola abiatu den, hortxe ikusten dugu, Alde Zaharreko kaleetan bazoaztela edo badoazela behintzat, udaletxeko plaza zar inguru horretara, eta Inigo esango dizugu, aurreratuko dizugu, plaza zarrean jada girotxoa ere ari dela sortzen. Beraz, laster izango dugu berriz ere Inigo Asensio gurekin, eta Mai, lehen anekdota batzuk kontatu ditugu. Pendiente gelditu zaigu, ez? Juan Ramon, Intzaustirenekin, lotura, eta bega, a ber, 1985ean, nire aita, Jose Manuel Gorostiaga, jaso zuen distinguido inauterizale kutxun sari hori, eta orduan, albiste hori ematen da igual urtarrian edo horrela, guia geneukan pentsauta gure karroza eta hori, gande eta aste artean ateratzeko, eta baino familian esan genuen zerbait berezein behar dugu, aitari sari hau, eta venga, aterako dugu karrozatxoa behintzat astelenitan, aitarekin batera, eta atera ginen aita nire anaia Julian, eta ni neu, toreroz jantzita, ni nintzen Jesulin de Ubrique, aita zan Curro Romero, justo belaunaldiare garena, eta ateratzen zan, nire anaia Juliana de Domek, kasetari taurinoa, eta txikia zenean Julen Gorostiaga hemen egon dena, zorratz, oso txikia zela, orduan simbolikok izan errelebo hori, ez? Nola, aitona erretiratzen dela, nire konfirmazioa karrozatan, eta txikiaren alternatiba. Justo, rekorrido bukaeran, hemen estudio paren, hemen Barsanti zegoela, aterazan Javi Zurutuza, Barsantiko Javia, eta goraizi batzuekin moztu zuen koleta aitari. Erretiratu zen, eta hori izan bere azken karroza inauteritan, oso magikoa egun hartan. Asuntoa da, kamioi zar bat lortu genuen azken momentuan karrozatxoa egiteko, entendido zero zan izen burua, porque telebistan zegoen entendido zero, eta oso adituak garenez, entendido zero, horrelako tertulia eta orinoa, Jesulin Curro Romero, eta apurtu zen motorra. Justo ateratzean, kamioia imposible. Eta justo Juan Ramon Intzausti eta bere kuadriako juten ziren franziskanos o monjes jantzita gregorianos, bazegoen parodia bat Jesulin de Ubrique letrarekin, Adeste Fideles doinuarekin. Eta beraiek kantatzen zuten himno hori Jesulin de Ubrique di. Hasiera baten esaten genuen, zuek punta batea joan eta gu beste punta batera, porque gaia berdina da, gaia Jesulin de Ubrique da. Baina azkenean esan genuen, beraiek atera zuten soka luze bat, lotu zuten beraien karroza eta gurea, beraiek tiratzen gu beraien atzetik, eta aktuazio guztitan, iten genuen lehenengo gu atzean gure parodia, gero publikoa guztia gonbidatu aurreko karrozari juteko, monjeen eta Juan Ramon Intzausti eta bere kuadriako ikuskizuna aktuazioa
ikusteko. Nik txikitatik jaso dudan karrozen arteko giroa horrela izan da. Oso, elkartasuna, lagunak, beti laguntzeko prest, bultzatu behar da kamioi bat arrankatzeko hor ginen, materiala, utzi sierra elektrikoa, utzi ez daki zer, ferialekun sortzen zan giroa ezinbestekoa zan konpartzen artean eta zea hori. Eta hau simbolikoki, leno, erreferente bat zela ipatu du Jon Iglesiasek aurrera elkarteko kidentzako, nik esango nuke Tolosarrentzako, Juan Ramon Insausti bezalako figurak edo nire aitarena, Jose Manuel Gorostiaga, edo Tarina ipatu deguna, badaude horre izen asko falta dira aipatzeko, baina zerrenda luze hortan gure referenteak izan dira, eta politia da ikusteak gaztek eta energia berria nola jarraitzen dira elkarrekin lan egiten, elkarte bateko beste elkartekoekin, txaranga bat bestearena, musikari bat juten da txaranga batean, gero juten da karroza beste elkartekoena, eta oso polita, hori esango nuke hori dela gure inotarien atmosfera edo zementua batzen gaituena. Eta ze garrantzitsu ez, Mai, gaur goizean hainbatetan agertu den kontzeptua da, transmisioarena, zuen karroza honek irudikatzen du hori, ez? Transmisioa. Justo, eta errelebo hori belaunaldi, hemen argazkian ez da, teatzen, hilabeteak Julen Gorostea hemen agertu den, aia guain beletako direktibako kidea, bere lehenengo esperientzia karroza batean hilabetez, bere aita besoetan gure karrozan, ez? Nola ez dakit ADN-en daukagu sartuta inauteri Tolosarrok, eta hori esker jarraitzen dela indartxu, ez? Eta horrekin batera, aipatu duzun beste puntu bat, ez da, gauza bada astelenitan, zaldunitan, asteartitan karroza batean ateratzea, baina karroza hori ateratzeko aurretik dagoen bide hori, ferialekuko giro hori esan duzuna, hori ere ez berezia. Eta hotza, eta osea, bueno, kriston, zakit, igual, -2 gradu, eta hor pintatzen, eskuak gelditzen dira geldirik, eta hori batzutan, ez dut ekarri, ez dakit, motosarra behar, ondokoak badaukate, edo behar da alikate bat daukazu, eta horrelako sortzen zala giroa ezinbestekoa. Zenbat lagun talde, zenbat amistade sortu ote da ez, giro horretan. Nondik ezagutzen zarete eta ferialekutik? Hortik, elkarrekin egon ginela lanean urte batean, edo urte asko karroza prestatzen. Kurioso da, aipatu nahi beste gauza bat, konturatzen bagara, Aizorratzueletako 50 urte aurtan borrada eta sortu zenetik, aurrera elkarteko kideak 50 urte hasi zenetik, ari gara 74 urtean, Franco azken ostikadetan zegoenean, ostikadetan, eta ja Tolosan, ez dakit, arnasten zan aldaketa zea hori, gero transizioa eta guzti hori torriko zela, baina Tolosako inauteritan ja lehenago ja somatzen zela, zerbait aldatzeko zegoela, eta bizi berria zetoztela. Esan dezakegu, egun agian horre beste puntu bat gaudela, non hemendik aurrera ikusiko dugu iraultza bat gure inauterin ere. Begira, datu horretan fijatu gabe nengoen, baina horrek ere badu irakurketa zuka aipatzen duzun bideo horretatik, hau da, garai aldaketa bazetorrenaren usaina, eta han sortu ziren lehendabiziko kimu edo lore hauek, orain jada zuetz bihurtuta daude, eta ikusiko dugu hemendik aurrera zer gertatzen den. Loratuko dira, seguro. Bai, Inigo hitz esko dugu. Bai, zuek hemen errelebo aldaketarekin ari zarete, eta hemen jende gazten mordoa dago. Egun hone. Aizue, galdera badaukan nik, hemen jende asko dabil, baina ez dakit ze gertatzen da hemen, zergatik da bain beste jende. Inauterik Castella. Inauterik Castella, eta inauterik Castella, baina noiz hasten di inauteriak? Amabitan. Bale, entera duta zaudete orduan. Baina baldakizu hemen holtza txiki hau badago, eta hemen zer gertatuko den? Norbaiten bertxoka bestu betula. Bertxoka bestu dituzte? Uste dugu baiet. Baina, igual Maialen Lujanbio eta hola? Ez dakigu. Hori baieztatu beharko dugu. Nik uste dut bertxorik ez dela egongo, pentsa. Pues igual diskurso bat. Igual hortik gehiago, edo igual parodia moduko bat, antzerki bat izango da hemen. Baina gutxaran gatzetik jungo geha, ez garen gatuko. Badakizue kantatzen ostegun gizeneko kantua? Bre? A ver, nola da? Ostegun gizen? Eskerrik asko kuadrilla ikusten duzuen bezala, ondo ikasia dauzkagu hemen gazteak lehenengo lerroan, eta jakin ere badakite, zer ari den gertatzen hemen, xaxatu nahi nituen pixka bat, ea non harrapatzen nituen, baina bai, ondo dakite zartan ari diren gure gazteek, eta txarangak giroak hori da, inauterien eredu
ez dakit berriarena, maiz inauteriak beti izan dira, ez, txarangaren inguruan eraikitako festak, baina azken urteetan gauza batzuk galdu dira, akaso sormena, gauza txikiekin inauteria egiteko, ez da egite, esentzia hori pixka bat akaso galdu da, eta aldiz gazteen joera txarangatzetik aritzeko oso umetatik gertatzen ari den zerbait da. Bai, egia da, ez dakit, alde batetik bai kritika hori entzuten dela, sorkuntza aldetik jetxi dela inspirazioa, egia da, oso saia da egun originala izatea, bai, bueno, ez dakit inteligentzia artifiziala eta gauza guzti horiek, egun-egunero ikusten ditugu, ez dakit, iturri ezberdinetatik hainbeste gauza kreatiboak, gero igual zaila dela originala izatea. Baina nik esango nuke harima edo espiritua biziri jarraitzen dela, eta adibide hori dela, ez? Gazte pilo bat, eta nerabe pilo bat txarangen atzetik, hori zer esan nahi du, ez? Inigo, non zabiltza? Dudari, esan. Udaletxeko pleno aretora, eta hementxe, entregatu berri, kabiala ikutxun, inauterizale kutxun sari hori, hementxe dozkagu aizorratz beleta elkarteko, hainbat bazkide, gaztetxoak, danborrak hartuta, gaur sariaren zati handi bat ere horren baitan delako, eta lortzerik badugun entzutea hemen Ainhoa Onsalo, lehen entrevistatu dugun zinegotziak kontatzeko duena. Eskerrak emateko bai, kabialaiei, gure izena behin aukeretan jartzagatik eta errekonozimendu egiteagatik. Nola ez, gogoan izan bidea hasi zuten haiek, gero ondoren urteetan bidea jarraitu dutenak, eta gaur egun lan horretan gabiltzan jendea ere bai, eta holako rekonozimenduek itxizuna da indarra eman berriz ere bideari eusteko, eta hemen Imanol Arabalaza, lehen ere gurean izan da beleta elkarteko kideari daizketan orentxe. Eta ondorengoetan ebaita inauteri hauek indarrez eta gogotsu hartu ditzaten. Eskerrik asko den denoi, gora inauteriak eta nola ez gora aurtengo inauteri kutxuna. Hortxe saria entregatuta, hortxe eskerrona, esan da bezala, Imanol Arabalaza zuzendaritzako kideak, eta Ainhoa Onsalo berriro izketan. Amaiera ematekotan, handu, zurea da hitza horkoan. Tolosako alkate ofiziala. Iritsi da horren beste espero gendun eguna, ostegun gizena, eta, gaur hemen elkartu beha, eskerrona adierazteko eta zorionak emateko. Nik bai aizorroz beletari, urte askotan egiten dezuen lanagatik, bai zuei eta bai aipatu dezuen bezala, zuen aurretik egondean guztiei, ez? Orduan alde hortatik, Tolosar guztien izenean, gure eskerrona eta zoriona. Eta bestetik, baita ere gogoratu nahi nuke, kabialaik ere 40 urte daramatzala ekitaldi polita antolatzen, eta behi ere eskerrona eta zoriona. Eta batez ere, oaintxe alkate patxi dugu, eta entzun dut, alkate gisa erretiratzea dijoala, eta, alkatetik alkatera, aurrerantzean, hobena desio dizut, eta badakit, murgilduta jarraituko ezula festan, eta espero etortik ere ikustea. Eta besterik gabe, zorionak guztioi, ondo pasaitzagon jaiak, eta gora ostegun gizena eta gora inauteria. Hortxe lankideok, Andu Martínez derrituertu alkatearen hitzak, gaur, esan da bezala, alkate, bigarren mailako alkate posizio hortara nolabait igarota eta Patxi Amiano arduradun. Argazkia prestatzen ari dira, Ainhoa Onsalo, jakin dugu ez da ofiziala, baina datorren urtean bera izango dela korporazioko alkatea, horre aldaketa generazio aldetik, baita emakume bat alkate lan horietan ikusteko aukeragatik, beti ere kabialai, korporazioari dagokionez ari gara, baina horre aldaketa bada, eta nik uste Julen eta Maia ipatzen ari zinaten ez, nolabait generazioen belaunaldien arteko lekuko emate hori, igaro behar hori, eta hemen ere gertatzen ari da, Patxi Amianoke agurre esango dio, berak ere kontatu dugu gure mikrofonoetan, oraintxe Andu Martínez derrituertu Tolosako alkateak ere aipatu du, berak agur esango diola nolabait ostegun gizeneko korporazioaren alkate kargu horri, eta Ainhoa Onsaloari gara dagoeneko, ardura hori hartuta mikrofono eskuan eta guztia behar bezala gidatuz, horre aldaketa izango da, eta horre garai
bueno, berriak edo, badatoz mai. Bai. Lekuko, ez dakit, oso magikoa da lekuko hori, bai, ez? Osea, zenbat emozioz kargatuta dagoen lekuko hori. Zer respetu handiarekin jasotzen dute relebo hori, eta ze ilusioa, hemen Jonek aipatzen zuen, Jon Iglesiasek aipatzen zula, ardura hori, listoia oso altua dago, horrelako erreferentekin. Hori aldi batetik ekartzen digu, urduritasuna, beste alde batetik ardura, ez? Eta seguro, konfiantza osoz, kriston inauteri izango direla. Eta ziurrenik, orain ardura kartzen ari diren hoiek, orain arte ardura postuetan egon direnen babesa ere izango dute, non babestua, non ikusia, aholkoa jasoko dituzte, eta nik uste dut mai eta Inigo zentzu horretan, gazteek belaunaldi berri gogoa baldin badaukate, etorkizun hori ziurtatuta dagoela, ze ikasi nork erakutsia badute, eta ikasteko gogoa baldin badute, ziur, aipatzen ari garen bezalako ereduek aurrera jarraituko dutela. Eta belaunaldi berrien presentzia horrekin gozatzen dute askok, eta hoien artean uste dut Tolosako alkate jaunak, Andu Martínez de Rituerto, egunon. Egunon, Inigo. Bueno, aipatzen ari gara hemen Mai Gorostiaga, Julen Goikoetxea, eta Irurok, eta gurekin izan ditugunen bat gonbidatu, badagoela, belaunaldi berrien iritsiera, orain aipatu duzu, Patxi Amianok ere lekuko utziko duela, jakin ere badakigu, extraofizialki hori izango denez, lekuko hori hartuko duena, jende gaztea, emakumeak ere horren kabialei korporazioaren buru izatekotan, eta badago ez, inauteritan etengabe berritzen den zerbait, eta hori ere ezinbesteko da. Hala da, festa oso bizia da, eta ala beharrez evoluzionatu behar dugu, eta aldatzen joan behar du. Eta hala izan da, azken 30 urtetan bereziki, oso masiboa bihurtu da, eta ala beharrez neurriak hartu behar izan dira, erreleboak, eta bizitza da. Askotan dagokizue, arduradun politikoei olako neurriak hartzea, egokitzapen horiek ematea, gero eta masiboa doen inauteri bat martxan jartzea, naiz eta beti herriak ez duen errex ulertzen, baina inauteriek ere badute ez, azkenean elkar ulertzeko berezko energia bat, hemen historiari begira, egon dira, liskarrak, arazoak, oso iraganean, eta azkenean festak beti egiten du aurrera, eta uste dut aurten ere horixari dela gertatzen, ez? Festak baduela bere kabuz nahiko indarra. Bai, nikoi azmarratu nahi nuke. Gure helburu nagusia da festan parte hartu nahi duten guztiei tokia egitea, eta orduan borondate horrekin egiten deulana. Badakigu, denok pentsatzen deula ez gure tokia dalagian garrantzitsuna, hemen deno daukau tokia, denogea garrantzitsuak, eta guk helburui daukau tokia indenei eta segurtasunez festak antolatzea. Uste duzu, eta jakin ez dakizu, baina uste duzu alkateak inauterietaz gozatzeko aukera izango duela? Bai, noski baiet, eta espero inauteri ederrak izango jala, nik espero jendea gogoz, alai etorriko ala, disfrutatzeko gogoz, eta desioa ondina da, bakean bizi ditzagula, inongo erasoi gabe, inongo indarkeri gabe, eta hori da, esoietena, eta seguro ukiko ditu dela momentu asko disfrutatzeko. Andu Martínez de Rituerto eskerrik asko, protagonistak laizter izango ditugu behan holtzan, eta eurei leku egin behar, izango du inauterian zehar, elkar ikusteko aukera. Hori da, eskerrik asko. Hortxe alkatearen hitzak, eta Julen Maizuek ere ikusten ari zarete, Tolosako udalak eskaintzen duen, zuzeneko streaming horretan ere, irudietan laizter, hartxe izango direla, gaur goizean elkarrizketatu dugun itxaso urdanpileta eta Inigo Perurenak uste dut hartuko dutela nolabait ardura, ordezkaritza horre plazan bertan dagoen oholtza txiki horretan eta aipatu dizkizuedan gauzatxo horiek baieztatzeko une izango da, fonendoak, zinta metrikoa, pixa egiteko potetxoak, ez dakit honek kontrol mediku baten edo kirolari baten proben antza edo hartzen du, Julen, bai? Bai, Inigo, aurreratu dezakeguna da, ikusi ditugula, hor bata zuriekin eta horrela jantzita udaletxeko atari horretan, beraz, zuk esaten duzunaren bidetik jo dezake, hemendik minutu batzuetara ikusiko dugunak eta kontatuko dugunak, hemen naiz irratian, esan bezala, Guardiko 12 aratako joango delako gaurko bigarren kafe saio berezi hau, Tolosako inauterien hasiera zuzenean kontatu ostean, eta Maizuk ematen aldiozu tankera, ze gertatu liteken datozen minutu hauetan. Irudian ikusten eta goratu naiz, nire semet, nerabek, prenerabek, beraientzako egun zoragarria da gaurkoa, ja, atzoti prestatzen kuadria bat juten dala, igual, hilek tindatuta eta txupete bat lepoan, beste kuadria bat buzoz jantzita, beste
moda horiek bai ez daude inun idatzita, urtez urte juten dira aldatzen, nire garaian zen gabardinak, denok gabardinekin atera ginela. Gero beste bolada bat etorri zen, denok buzoekin aterata. Buzo koloretsuak, umez jantzita, bai, eskolako mantalanik esango nuke, etxera batekoan aprobetxatuz, kolorete gorri batzuk, ia tintatu, eta beraientzat oso berezia da. Bai daukagula idatzita dogma bat horti, gaur txilaba eta mozorrotu gabe, baina umek badaukate puntu hori nun, bale, ez mozorrotuko gauza handikin, baina daukadanarekin nire kolorea emango dut festari, eta hori oso polita da ere. Niko gogoan dut, bai, gu, hoxen, erabeak ginenean, bagenuen ohitura txilaba gerriraino, eta gero, galtza bakero batzuk hartzen genituen, eta beti gora fleko batzuk mozten genituen, eta galtzetan idazten genituen, bururatzen zizkigun gauzak. Eta gero, azpitik horrela koloreinetako galtzerdi batzuk sartu, kontua zen, idazten genuen horrek akaso hurrengo urterako etzuela balio, eta komeriak izaten ziren, beste galtza bakero batzuk behar izaten genituela, eta badakizu urtetik urtera galtza bakero pare bat horretarako apurtzen ibiltzeak, sortzen zizkigun, gurasoekin olako gora berak. Egia da, izan beste uniforme tipikoena, ez? Galtza bakeroi moztuta fleko dunak, eta galtzerdi koloretsuak, eta txilaba barruntik sartuta. Hori da. Kanpotik ezan atera behar. Eta gauza bai prestatzen zan, edo prestatzen dira azkeneko momentuan, bezperan, behar, venga, umena, edo buzoekin, atxinoa junta buzok erosi, edo bestela horrelako galtza zar bat hartu flekoiek atera eta goazen kanpora. Eta oso polita, giro hori, umek hasi dira antolatzen bereien parodio propioak, eta ez dakit hor dago eskola. Bai, eguerdiko 12:09 minutu dira, eta udaletxeko plazarekin bat egin behar dugu, zehor ikusten ditugu ja da holtzan hasi direla, zer entzun dezakegun? Ari gara, zuzeneko seinale hori entzuten. Inigo Asensio Elurbidek ez dakit entzuten gaituen, ez dakit gertatzen ari den hori bertati bertara ikusten ari ote den. Inigo, nolabait ere zer ari dira, Patxi Amianoren lekuko hartuko duena aurkezten? Horretan ari zirela esango nuke, baina uste dut ez dela hori antzerkiaren funtsa. Nolabait lehen ere Patxi Amianok aurreratu digu, kiroldegia Tolosan, kiroldegia kudeatzen zuen enpresaren lan baldintzekin egontzen ezin ulertu horretan, edo emagune langileen baldintzak betetzen ez zituen egore hartan, hilabete asko igaro zituela itxita, eta uste dut Tolosan arazo handietatik ere barra egiteko joera baduela inauteriak, hori oso da, Tolosako inauteria, eta horra ari dira, ez nunbait kiroldegi itxira onda, eta hemen jendeak kilotxo batzuk irabazi ditu, jendeak osasun pixka bat galdu du, batek oraintxe pixa ekarri du, hortxe ikusten dugu, eta pixa berdea da, eta horrek ere ikaratu ditu medikuak, horari dira lepoaren neurriak, pliege adiposoak edo grasa kopuruak eta neurtzen, eta Inigo Perurena da oraintxe horre lan horiek egiten ari dena, hortxe ikusten dugu itxasurdan pileta ere, lehen ere gurean aritu da, eta poliki korporazioko jende ari da igarotzen, baina akaso ari dira julen hautagai berri horren bila, datorren urtean Patxi Amiano ordezkatuko duenaren bila, ezin ziurtatu hemen zuek entzun eta gertatzen ari dena entzuten nahiko komeria baditut, baina bai, oraintxe ere ari dira, ez gerri inguru hori neurtzen, hor metro terdi inguruko neurri ematen ari den gizona, eta uste dute hori, jendea pixka bat dantzan jarri beharko dugu lainauterietan kilotxo batzuk galtzeko, kiroldegiak bitxita egon da gero Tolosarroi batu dizkigun kiloiek galtzeko. Ikusi ditugu korporazioko kide hoien nola igo diren, holtza horretara, eta hor, 3 bat lagun ikusten ditugu, bata zuriak eta jarrita, eta ari zaizkie, neurri ezberdinak hartzen, gerri bueltako neurriak, bularraldekoak, buruko neurriak ere hartzen ikusi ditugu, gero, korporazioko kide bat beste baten gainean eseri eta azpian zegoena flexioak egiten ere jarri dute, beraz, ari dira, Inigo, zuk esan duzunaren bide horretan, nolabait ere, ez dakit, korporaziokoentzako traje berriak prestatzen edo zerbaitetan? Bai, parodia azken finean da, oso polita da hori hartzen dugu, bufoi lana egiten ere, hori da. Azken urtean gertatu diren gauzekin, osatzen dugu horrela parodia bat, denok identifikatzen gara elkarro horrekin, eta umore hortxe dago.
Inigo, 6 minutu eskas geratzen dira txupinazoaren ordurako, Eguerdiko 12etarako, berriz ere, naiz irrateko entzulei gogoraraziko diegu, 12etatik haratago jarraituko dugula bigarren kafea saio berezi honekin, Tolosako ostegun gizeneko txupinazoaren ondoren artetik behintzat hemen txegongo gara, eta 5 minuturen faltan gauden honetan, plazan jendetza ikusten da, esan dugu, streaming zuzeneko irudi horretako plano aereoetatik, jendetza ikusten da plazan. Bai, Julen, jendetza esango nuke hemen askoz jende gehiago ez dela kabitzen, hortxe dauzkagu, kasino inguruko gune hori, handik Nafarroako zubi zaharraren maldan, zubi erdia osatzen duen maldan ere jendez gainezka, zerkaus inguru guztia ere, horre Solanak kalean ere jendea, baina batzuk lehenago etorri dira eta denborarekin aritu dira hemen leku hartzeko, inguruan gazte mordua daukat. Noiz iritsi zarete zuek, ona plazara leku hartzeko, neskak? Noiz iritsi zarete hemen leku hartzeko? 11 aldea. Osea, ordu bete iaia badaramazu hemen. Bai. Ze espero duzue, baldakizue zerbait? Ez, zertaz. Hemen, txupinazoaren aurretik ari dira parodian, baina zerbait gertatuko te da, hemen ari dira, zuek ere jakingo duzuek, kiroldegi eitxidea gontzela, eta uste dut ari dira leporatzen Tolosarroi kilo batzuk hartu ditugula. Bai, zekit. Zuek kirola egiten jarraitu zen, duten kiroldegi eitxidea gonda ere. Bai, kalen. Hoixe, kale hortarako dago. Nik esango nuke, minutu pare bat barru, abesti bat jarriko dutela eta denak dantzan jarri barko duzuela. Ze barkatu? Nik esango nukela, 2 minutu barru abesti bat jarriko dutela Kabialai elkarteko kideek, Tolosan gaur alkate eta udal gobernu osatzen duten horiek, eta dantzan jarri barko duzuela. Beraz, ez dakit, prestaudete dantzarako edo zein da plana. Beti, hombre, beti. Baina dantza txarangaren atzitik egin beharko, ez? Bai. Lehen batzuei galdetu, eta bazekiten ostegun gizeneko kantua, eta bazekiten, zuek badakizue? Laroi, batzakiten nana. Bai, hori, abestuko duzue? Venga, 1, 2 eta 3. Baina ze baita. Ostegun gizeneko kantatzeko. Ez da egito sondaginik, beldur badaukat, Julen, mai, hemen zuek hasten bazarete ostegun gizen kantatzen, akaso plaza guztia kantatzen jarriko dugula, eta hori ez da protokoloarekin bateragarri, beraz, beste momentu batean harrapatuko zaituztet. Ze, benetan diotu, hemen kantuan hasten bagara, igual plaza guztia kantuan jarriko dugu, eta hori ez da orain behar den zerbait. 12 eta 2 minutu inguru, orduan txe, Kabialai txaranga jotzen duenean, orduan kantatu eta dantzatu. Ondo pasan eskak? Eskerrik asko. Inigo, bai, Julen? Hemen laborategitik ez dugu kafea eta horrelako ezer izan, baina nahiko giro iluna ikusten ari gara, eurikonturik ez da oraingoz. Hemen ez da inor. Eurikonturik ez oraingoz, gauzat esango dizuet, eguraldiari buruz dakien jendeak esan ohi du, haize asko dabilen bitartean euririk ez duela egiten, haize eteterakoan orduan bai egiten duela euria. Euria egingo aldu. Euria egingo aldu. Ez dakit. Ze baldakizu euria egingo duen, oze? Euria egingo alduen. Hauxe kantua eta plaza dantzan. Hementxe Julen kantua jarriko zutela jakin ere manekien, hortxe eskaleta bat ikusi dut udaletxe barruan eta ari bizazua botata. Eta esango nuke, entzuten ari garen hau zera dela. Beste Pantojaren semea nola da ba? Pakirrin? Bai, Kiko Rivera. Kiko Riberaren mambo dozai ze kantu den hau, baina hemen jendea dantzan dabil. Nigo ari gara ikusten zuzeneko seinalean, kirolariz jantzitako mordo bat agertu direla orain holtzan, zer dira, korporazioko kidea kirolariz jantzita kaso? Neurriak hartzen eta ibili direlako? Bai, hortxe ikusten ditut, ezagun zaizkidan batzuk, Iker Gartzia eta Xanti eta konpainia, bai, dena korporazioko kideak, Tolosarrak eta hortxe, proba medikoak eginda, akaso aukeratu dituzten sasoikoenak izango dira, eta aldien bitartean, Kabialai korporazio guztia ere, badago Julen, lehenengo balkoia osatzen, bigarren balkoian, udal ordezkari guztiak, udal gobernua eta oposizioak osatzen duten taldea, baina mentxe, eta bien bitartean, balkoian ere, zein hizkuntzetan festa eta pregoia eta bar itzultzen ari den jendea, eta eurek, hemen zein hizkuntzia behar duen norbait balego, jarraitu ale izateko. Eta laizter ikusiko dugu, hortxe Patxi Amiano mikrofonoa helduta balkoian, alkatea, gaur, alkate izateari utziko dion gizonak, gaur inauteritako ostegun gizeneko ardura hau, hainbeste urteta gero agurtuko duen pertsona, Patxi Amiano entzungo dugu.
Kaixo, Tolosaro, hemen zaudetenak eta faltatirenak. Aurten, gure batzarrean, bi erabaki bakarrik hartu ditugu. Lehenengoa, nire legealdia luzea izan da, eta azkeneko urtea izango da zuen aurrean izango nauzuela. Urte asko pasa dira, eta iruditzen zait beste norbait egin behar duela aurrean. Ikusi dutenez badago jendea nire lana egin nahi duena. Zorte hon opa diot nire atzetik izango denari. Eta bigarrena, denok jakingo dutuen bezala, Kamirana Ikutxuna, Aitzo Bat Beleta elkartea izendatu dugu. Eta beraien dira gaurko protagonistak eta txupinatoa botako dutenak. Terminatorren esaldia erabilit, volveré. Lagundu beletakoei beraien karrasiak oiukatuz. Tolosara, gora Beleta! Gora Tolosa! Gora Inauteria! Eta Zuziria pizten ari dira, urduritasuna, entzuleok eta Zuziria zerura. Hasi dira Tolosako inauteriak, hasi da festa, hasi da dantza, eromena Tolosako plaza zaharrean, Kabialai txarangaren doinuetan ari garantzuten sasiko ipatxu, eta hemen atzean ditut entzuko dituzue behar bezala. Ederke entzuten dira bai, Inigo, oso ondo. Lertu da festa, Mai? Hasi da, bueno, Tolosan inauteri urte osara, baino bai, ofizialki hasi dira! Hasi dira, atzo gauerdikoak aurrerapen modura balio izan zuen, iragan larumatean kaldereroak ere egin ziren Tolosan, nolabait ere festaren iragarle modura, baina hemendik aurrera, Mai, astearte gauera bitartean... Geldirik ez. Egurra. Oin txistorra usaia ja badatorre. Badatorre hasi gara, Bai. Ja, norbaitik ekartzen digun, eskertuko dugu, Ola, txistorra mutxur bat, oraintxe eguerdiko 12 eta minutu bat diren honetan. Inigo, plazako irudia ikusten ari gara, plaza oso asaltoka ikusten dugu, ondo zaude, bizirik jarraitzen duzu? Bai, earkin moldatzen naiz nik gire hobetan juren lokatzean, etako luzea, eta tako luzearekin ordu asko igarotakoak gara. Nire hementxe saltoka, beste Zuziri bat badoa zerura, eta esan da bezala, sasiko ipatxu kantu honekin ikaragarrizko giroa dago hemen, jende asaltoka, Hortxe, zuzeneko seinalea jasotzen ari gara, Tolosako plaza zarretik ikusten dugu, Kabialai txaranga, baina aipatu duen bezala, Enrique Zea horrerdian zuzendari lanetan dela bera ere saltoka, Inigo pentsatzen dut plazan bertan ere une hau unkigarri izango dela, ez da bai txarangak identzako, plazan daudenentzako, korporazioentzako. Bai, egia esan, hau oso Tolosarra da eta xovinista xamarra ez, baina nik uste edonork bere herri edo bere hiriko festetan ere horrelako une parekoak sentituko dituela festa hasidenaren seinale hori, eta normalean festa hasiera horiek ere, bai, Zuziriarekin, txupinazoarekin lotu bai, baina musikarekin lotu ditugu, eta hementxe, bai, otzikara puntu bat ematen du egia esan, milaka pertsona plaza zaharren sartuta, eta denak saltoka eta dantzan, hauxe da inauterien muinetako bat, ardatzetako bat, lehen ere esan dugu, txaranga badera oso inauteriaren erdigune, eta oso inauteria nolabait gidatzen duten ardatz horietako bat, eta txaranga doinuetan emozioiek ikaragarri sortzen dira. Bukatu da kantua, eta txaloak plazan. Inigo, Enrique Zearen alboan gaztetxo bat ikusi dugu, txaranga zuzentzen, horretxe txarangako txapela ere buruan duena, goiz guztian aipatzen ari garen transmisio eta belaunaldi aldaketaren beste isla bat? Hemen ondoan naiz, baina egia esan ezin ziurta diezazuket, uste dut beste pieza bat badatorrela, eta segituan saiatu gana izago argitzen. Guk irudietan behintzat ikusi dugu, hortxe, mutiko bat Enrikeren ondoan jarri. Justo saio osoan hori buruz hitzeiten eta irudi oso signifikatibo izan dela, ez? Ume bat, zuzendarian ondoan, eske dena kontatzen du horrek, ez? Nola ez da egongo barneratuta gure adeinen inauteria horrela bizi, ez? Zalantzari gabe. Eguerdiko 12 eta 3 minutu dira, Tolosan lertu da festa, baina gaurkoari begira Mai aipatuko dugu, gaurko egitaragoa ere zein den, goiz partekoa kontatu ditugu, nolabait ere
Kabiala Ilkartearen pregoia zuzenean kontatu dugu, Txupinazo ere zuzenean kontatzen ari gara. Jarraian, Pintxana eta Kabialai txarangak plaza berritik eta plaza zarretik abiatuko dira. Arratsalde parteari begira, betikoa ez, zezen festa izango da zezen plazan, bertara txarangak igoera egingo dute, hortxe 3:30 lauak laurden gutxi aldera abiatuta, ondoren zezen festaren ostean jeitsiera, hain famatua eta jendeak gustoko duen zezenetako jeitsiera hori, arratsaldeko 7:00 balen Jon Iglesias bigarren kafean zuzenean kontatu digun moduan, aurrera Kirol Elkartearen 50. danborrada izango da, modu berezian ospatuko dutena gainera, gero txarangaen musika ere izango da, eta gau partean, txosnetan esate baterako, Akerbeltz, azken sustraiak, Balloon Frame eta Fresa Morango taldeen kontzertuak izango dira, esan duguna mai. Oraintxetik hasita Tolosara hurbiltzen denak nahi eozein garaitan etorrita ere festa giro asomatuko du. Eta gusto guztietako, eta denetatik aukera daukazu juteko ez dakite barraketa, txosneta, eta taberneta, paseatzea, kaletikan igandetik aurrera parodiak eta tanborradak larun baten gaurre bai aurrerakoa, zakit oso anitza, oso zabala, eta edozein txokon zerbait berezia, anekdotak, pasadizok, eta aitzaki perfektuena ondo pasatzeko. Hemen inauterietan lehen ere Julen Gorostiarekin eta aipatzen aritu gara, zenbat lo ordu egin eta zenbat arte izaten den, hemen bi estrategia egon litezke. Dena oso antolatuta izatea, edo egunez egon joatea. Eta zein da egokiagoa? Bietan gutxingo zulo. Hori da. Nire garaian okerrena zala biak batera iten genuen, dena oso ondo antolatuta, da karroza ez dakit gero noa, baino tartean liatzen ginen. Eta ez zan erresa. Askotan gainaz, ez usteko izaten dira, ez egun baten ateratzen zara, gaur boltatxo bat eman eta etxera joango naiz, eta ez usteako parranda horiek izaten dira askotan. Karo, eta alde zaharren bizi direnak esaten, eske musika ondoan dauka, eta etxea zin naiz, jun. Eta amarotzeko, edo barrizaskuneko, barzuiko esaten, hain urrutia, hain jutea, gelditzen nahi zamen. Denok daukago atzekeren bat, parrandan gelditzeko, eta bueno, hori ere behar da, parranda sana. 12:06 minutu dira, Tolosan hasi dira inauteriak, Euskal Herriko leku askotan ere, gaurkoan Tolosan ostegun gizen bezala, Bizkaialdean eguen zuri bezala ere ezagutzen da gaurko eguna, leku askotan ekingo zaie gaurkoan inauteriei, hainbat egunez luzatuko direnak, batzuetan, asteburuan egingo dituzte hainbat herri eta hiritan nolabait ere, ekintzarik nagusienak edo jendetxoenak izan litezken desfile eta bestelakoak, beste batzuk asteartera arte jarraituko dute festan, eta festan erabat murgilduta daukaguna, Inigo Asensio Elurbide lankidea, txarangaren beste pieza bat ere entzun dugu, zegiro plaza zarrean, Inigo, jende hasi alda purka plazatik mugitzen edo? Oso poliki, baina bai, jende ari da pixkana mugitzen, oraindik plaza beteta, eta egia esan, inauteri ezagutzen ez duenak pentsatuko du, eta orain zer? Eta orain hause, txaranga, dantza, amaiketakoak ja pasata, bazkaltzen pentsatzen hasiko da jendea, txoixo muturra edo txistorra pixka bat jatea, eta egunean zehar, xuabe diote, nola? Zer dago? Xuabe egin beharko diogu egunari, baina ikusiko dugu. Nahiko esan du, So kurioso da bai. Inauterizale eta musikari, bomboarekin ari da Kabiala itxarangarekin, eta Kabiala itxaranga oraintxe hasi da mugitzen Julen, eta horrek esan nahi du oraintxe hasiko dela plaza nolabait mugitzen, eta bitartean Kike Zea, bandako zuzendaria, lekua egiten, iaia udaltzein lanak egiten, hemen jendea aztoratuta dabil, dantzan dabil, festen dabil, eta ez da erresa, ez da bater erresa hemen txarangak bere bidea egitea, baina txarangaren ondondoan joan da, guk ere egingo dugu pixkanaka plazatik kanporako bidea, oraintxe, udaletxeko balkoiaren erdi-erdian dagoena, Goiuri Ezeiza lankidea, antxe, iaia alkatesa funtzioetan, Julen. Horre, akaso bestean bezala errelebro mate ikusiko dugu, baina goza bezala, goza bezala gaurko eguna, badakigulako, bazken asteetan, inauterietako prestaketekin buru belarri eta nahikoa buru austerekin ibili direla, beraz goza dezatela, eta lehen esan dizuna xoabe eta kontu horiek, Igor Agirre ikusi zaitugu, streaming irudietan berarekin izketan inigo, eta horrek ere xoabe, astezkenetik aurrerakoak egingo ditu, baina, eta plazako irudi horretan inigo, nolabait ere, beste eskala batean edo nahi duzun bezala, baina gogorarazten digu ez, Iruñan uztailaren 6an izaten den irudi hori, behin Txupinazoa botata gero gaiteroak udaletxeko atetik ateratzen dira, eta hor plazan, ematen du inor gehiago ez dela kabitzen, baina bide egiten zaie, leku egiten dute.
Plaza hauek irudietan ikusten dituztenek imaginatzen dituztela, irudikatzen dituztela, akaso direna baina handiagoak eta esango nuke Iruñean inorre haserretu gabe, plaza zaharra hau Iruñako Txupinazoren plaza baina ondixeago ere badela, baina biak ere ez dira, irudietan ikusten diren, ez dakit, tamainakoak gero bertara joan asteazken buruzuri batean eta plaza topatu eta ara, hau alda, milaka eta milaka pertsona biltzen dituen plaza. Bai, plazak egiten du, ez dakit, malgua ez den arren balako malgutasun bat eta jendea kabitu eta jendea sartu egiten da. Eta antxe, dantzara hemen ikusten ari nahi, ze jende gaztea dagoeneko txarangaren atzetik, orain zein da plana hemen inauterietan? Zer egiten duzu orain, txarangatzetik joan edo? Txarangatzetik joan eta ondo pasa batez ere. Bazkaltzeko plana lotuta duzu edo bokadillo batzuk erosiko dituzue? Bokadillo batzuk eta hortikan bazkalduko dugu. Gero, zezenetara, kaletiken, zein da plana? Zezeneta eta saltoka segitza egun salto guztia. Jendea pentsatuko du, ez aldira aspertzen, ba? Ez gara aspertzen txarangatzetik saltoka. Egia esan ez, azken ondo pasatezu, orduan. Taberna zuloan dantzan dagoena bezalaxe, gu txarangatzetik dantzan ibiltzen gara, ba ondo pasa, Eskerrik asko. Bueno, hemen gaztea poliki bai, ari da plazan lekua zabaltzen. Hauek kontatu nahi digute. Kaixo, zein da zuri izena? Saira. Saira, zein da zuen plana orain? Orain hartu gaitu bokata batzuk eta denok kalen bazkalduko deu. Euririk baldator, ez dut, hola, sortzi txarma nahi, baina... Bai, pinta dauka. Pinta dauka. Ez baino, aife. Aife, bai hoxe. Beharko dute fedea, bai. Bueno, bokadilloak euritan jateko, badaude, ez? Plaza kristalatuak, arkupeak, igual berdura plazan bertan edo jango dituzue? Bai. Ondo da, eta nik beste zalantza bat daukat. Bale, bazkalduko duzue. Egualdi txarra balin badator ere, gaurko plana zein da zuentzat? Zenbat urte dituzue hasteko? Ez deu plana aldatuko euria iten bau edo ez, berdina da plana. Berdin jarraituko edo plana iten, da oso ondo pasatuko deu. Zenbat urte dituzue zuek? 13. 13 biteko. Eta gaur parrandarako baimena baduzue? Bai, noski baietz, bai. Bai, 12 arte hori galdetuan izen. Hori, baimen horiek izaten dira pixkat aldakorrak, ez? Aber, nori utzi diote beranduen etxeratzen? Zuri ordu bat aterdiak arte. Eta goizena nor erretiratuko da? 11:30, 12. Bale, hombre, hor beti izaten da, ez? Mugikorra bateria geratu dela, ordu erditxo luzatzea, ez dakit gurasoak oso serio ikusten dituzen lan horietan denok egin dugu hau. Bai. Ez eman aholkoak inigo? Serio ikusten dituzu gurasoak edo ordu erdi ateratuz ondo. Bai, oso serio. Bai, bueno, orduan jaso komeni da. Gurasoek ere esatute aife. Gurasoek ere hoxe esaten dute gurasoek aife. Bestela zigortuta datuko gea, ez da inauterik, ez da zer. Nik trukotxo bat emango dizuet, jakingo duzue, baina hori egitekotan hobe azken egunean egitea. Zegero zigorra errexago eramaten da, ezta? Ondo pasa kuadrilla. Eskerrik asko. Hortxe beste gazte kuadrilla bate hurbildu dira, Julen, batzuk mikrofona hurbiltzerako ies egin nahi izaten dute eta besteak begira, guri mikrofonoa eta. Bueno, lana errazten dute batzuk. Kaixo gazte, zemuz? Ondo, hemen pasatzen inauteri, oso ondo, txutxek hartzen eta hola. Tolosarra zarazu? Bai. Eta, a ber, zueri Tolosarra? Nire amateita Ukraniako die. Baina, zu Tolosan bizi zara, beraz? Bai. Bale, eta zenbat urte dituzu? 10 ditut etxaien. Izena? Badim. Badim, eta zuri izena? Zat. Zat, zenbat urte dituzuzuk? 9. 9, 10, hortxe zabiltzate, gutxi gara bera. Koko biz, geha eta ebaita. Nungo zeate barkatu? Zamainagokok. Bale, eta 9 urterekin, 10 urterekin, zein da zuen plana oraintxe? Bakarrik zaudete edo gurasoen edo helduren baten? Gurasoekin. Eta gurasoek esan dizue, orain txaran altzitik joango zarete? Ni esan diot, nire guantxo hortan jongo nahi zelen, eta esan diot, gero etortzeko horrea, eta jazta, gero, han elkartuko gea. Bueno, beraz galtzeko arriskurik, ez? Ez da. Bale, eta zuek gehien zer gustatzen zaizu inauterietan? Txaranga. Txaranga, txutxek, litxarkeriak, eta zera, barraketara hurbilduko zarete? Bai. Eta barraketan gehien gustatzen zaizuena zein da? La olla loka. La olla loka, la piko eroa, bueno, bikote, badim eta sat esan didazu, ezta? Biok ondo pasa eta txintxibili,
Agur! Agur, metxe bikotea, gaztetxoak ere inauteritarako gozatzeko prest, Julen, mai adin guztietakoak hementxe. Eta guk amabiak eta, bai, izan mai. Bai, por cierto, Samaniego ikastetxeak 50 urte ere betetzen ditu aurten. Aurrera elkarteko danborra bezala, aizorratz beletako bezala, ez dakize gertatu zen 74 urtean. Bai, gainera uste dute duela gutxi kaleratu dutela Julen Nikotinak eta Juantxo Glaukomak, edo, bueno, oraintxe Mexiele Krep eta beste inbetek, Samanio ikastetxearen 50. urteurreneko kantua, ez da? Bai, alaxe da, duela aste batzuk edo uste dut egin zutela aurkezpen ekitaldia, aste pare bat horre aurkezpen ekitaldi bat egin zuten, eta bai, musikari eta ekoizle ezberdinak batu dira, bai. Hemen txedagoatik ergalartza, eta zen muz bizieiz? Oantxe oso ondo. Oso ondo, inigo. Datorren osteunen baino beto bizi izoentxe. Seguro esko, bai, datorren osteunen lanean, junbarko deu, da orduna, ahotsak eta nola dauzken ikusiko deu. Baina inauterietan libratzeko moduan edo nola zabiltza? Bai, bihar emanalditxo bat, ordizin, eta jazta, hortik aurrea, lan batean azkeneko retoki egin da, iganden ja Diana nortxe egongo ga, primera filan. Dianara emantzak patxarren bat edo eta ikusiko Julka. Oso ondo segi, ondo pasatzeke. Saiatuko gara, Iker Galartza mentxe gurean genuela eta hitz batzuk lapurtu nahi nizkion. Bueno, inauterizale xelebre asko badaude, Tolosar xelebre asko ere bai, baina Tolosar xelebre gehienak ere inauterizaleak badira, hor nolabait zikloa lotu egiten da eta mentxe agurtu ditugu horietako batzuk. Julen, barkatu moztu zaitut, baina ari nintzen pentsatzen, goizeko 12 eta 4 ditugun honetan, pixkanak ere agurtzen joan beharko dugula, baina agurtu horretik Goiuri Ezeiza lankidearen hementxe dugu. Goiuri, egunon? Kaixo, egunon? Nondik agertu zara? Udaletxetik. Zenbuzkoa izan da, udaletxeko balkoitik eta barruetatik inauteriaren hasiera bizitzea? Bueno, oso hunkigarrian, ere lehenengo urtea izan da, eta oso emozionatuta nago. Bueno, Goiuri, udaletxean horrela ardurak hartzeak suposatzen ditu burua uste batzu, baina gero pozak ere hartzen dira eta horren nolabait orekatzen du balantza. Baina entzulek badakiten izergatik naun udaletxean? Ez, baina nik genuen kontatu nahi, baina tira. Goiuri kultur eta berdintasun zinegotzia dela kontatuko diogu entzulei, eta Tolosan horregatik gaur irratian jai hartzea erabaki zuen, ardura asko pilatzen zitzaizkiolako. Hori da. Eta orduan oso urduri nago, baina dena oso ondatea da, eta ez du euririk egin, eta hori da garrantzitsuna. Goiuri, kultura eta berdintasuna badira, inauterietan lan asko ematen duten bi sail, batak aurretik ezer gerta ez dadin suposatzen duelako lana, eta besteak inauteri guztietan zehar ere lan ematen duelako, mugikorrarekin alerta xamar biziko zara egun hauetan zu. Alerta xamar, eta sorte dunak gara, ze oso prestatuta gaude, horrelako zerbait gertatzen bada ere, protokoloak martxan daude, protokolo berezi badago festetarako, oso koordinatuta gaude, eta tamalez duela gutxi tokatu zaigu horrela gure artean larrialdi mailak eta osatzea eta pres gaude, zerbait gertatzen bada ere. Baina ez da dia ezer gertatu. Ez da dia ezer gertatu eta mezua argia, joka sano, etorri inauteritara ondo pasatzera, baina batez ere guztiak errespetatuta eta eraso sexistarik ez dugula nahi hori argia dirazita inauterien ezertan hasi aurretik. Goiuri, zein da zure plana zinegotzi bezala, ostegun gizenean? Ostegun gizenean plana zinegotzi bezala, da oraintxe trago bat hartzea. Ze orain hartzen garako aukerarik ez duzu izan. Aukerarik ez, korrika alde batetik bestera erosi, dekorazioa apaingarriak, segi udaletxetik kulturetxera bueltaka, eta orain bai arnaza hartu, atu anaza, eta tragotxo bat hartuko dugu, gero bazkaltzea kabialai elkartekoekin, eta gero zezen plazara. Ondo pasa, eta bihar mikrofonoa egitatu behar dituzla kontuan izan da, Julen mai esan beharko diogu Goiuriri, txintxo ibili, Eta bueltaka. Gozatu ere, txintxo ibili baina gozatu ere, merezi duzuta. Guk hementxe selfie egiten dugun bitartean eta gaurko saioa agurtzen dugun bitartean, Goiuri agurtu dugu eta entzuleak ere, Julen, mai, zuen eskutan uzten ditut estudio zentraletan lankideek informazioari heldi ezaioten. Ederki Inigo, bikain sartu zaigu zure ahotsa, bikain entzun zaitugu, seinale aparta izan da, Txupinazoko une guztiak ere modu ederrean jarraitzeko aukera izan dugu, beraz, eskerrik asko, la bikaina. Eskerrik asko ere Joar Aizpuruari bera izan baita, teknika lanetan gaur egiten ari ginen streaming, telebista edo irudi emisio, irrati emisio eta guztiak kudeatzen eta hementxe gure aitortza berari, eta esan da bezala, bihar jai izango dugu batzuk, baina astelenean berriz ere, gu irratien izango gara, eta bihar ere lankideak hortxe izango dira, bigarren kafea egiten, beraz entzulei itzordu hori ere luzatuko diogu. Ez Juan oso urruti, trabesko bat hartu behar duguta. Ados. Gero arte. Aio.
Eguerdiko 12:19. Bueno, Mai, zuk ze plan inauterietarako? Ba, kanpora juten naiz egun pare bat o hiru, gero astelenen bolo badaukat Bizkaian, klasek, bueno, beti esaten dut, niretza ja antzerkia egiten duela paiaso naizela, inauteri urte osoa, Tolosarra naizen inauteri odoletan daukat, bizitza osorako jarraipena, emango dut noski, horre, ez dakit, inguruko jende asko dago murgilduta, eta beti daukagu txak, neurona bat hor barronez. Zalantzari gabe, inauteria bertan bizitzaz aparte, zauden tokian zaudela ere, sentimentu hori barruan izan da, bizi litekelako. Mai Gorostiaga Pozo, eskerrik asko, eta zure modura, gozatu inauteriaz. Oida, ospatu inauteriak bai ala bai. Eta zuei entzule, horixe Eguerdiko 12:20 diren honetan, eskerrik asko, gaurkoan ere bigarren kafearen saio berezia jarraitzeagatik, Tolosako inauteri eta Gosteun gizeneko txupinazoa zuzenean kontatu dizuegu, baina esan bezala, inauteria badira Tolosa, baina bigarren kafeak jarraituko du, bihar goizeko 10:05, hementxe izango dira, Goiuri Ezeiz Arandia eta Oiana Maritorena genbe, zue guztiekin, 2 orduz irratiaren beste aldean zaudetenokin irratsaioa egiteko. Ondo pasa, Tolosan eta inauterieten ibiliko zaretenok, eta esan dago, bihar bestela, 10:05, bigarren kafea izango duzue. Keep calm and bigarren kafea.